gutariko askorentzat politika hitza itzia bakarrikan astoratuta jatzen geha, ez da? Hala ere esan behar politikak gure egunerokotasunean bai gizarte mailan bai norbanako bezala eragin zuzena duela eta ezinbestean berarekin harremanetan gaudela gizarte eran enean, ez da? Hobe dugu, zertaz dijoan jakitea politikak, ez? Guri askotan zehatzen digute, gu gizarte politizatu bat gehala, eta hori nahi dutegu pentsatzea. Alegia, ez dezagun inoiz hitz egin politikaz, baina bada politika egiten duenik. Baina zer politika egiten da, ez da? Zeinen aldekoa, hori da kontua, ez da? Gauza gustatu ala ez gustatu gertatu egiten dira eta dian bezalakoak dira. Eta pixkat hori azaltzera edo argitze bidean datozte Orreaga taldekoak. Orreaga iritzi, politikari buruz iritzia duen taldea da. Euskal Herria duen norabide edo nora ez, esango genduke, ez da? Nora ez politikoan zeresana duen taldea da. Eta euren iritzia ez da etorri hola zerutikan eta hola berekin bentatu duten zerbait, baizik eta historian edo politikaren historian oinarrituta mamitu dute nolabaite beren diskursoa, ez da? Beraz esan dezakegu talde iritzi kualifikatu bat entzutera goazela. Niretzako behintzat hori nik ezagutzen ditut eta argita garbi, ez da? Alde horretatik esan berek hasia dituztela, orain dela 2 urte edo, hasita daudela hitzaldiak ematen hemen gure geografian barna eta hori izan dela, lekuetako bat interesa izan zuten, horion aurkezteko, ez da, beren hitzaldi hau ematekoa. Eta bidea nola baite erreztea pentsatu nuenik, eta nik bezala herritar talde batek, ez da. Dakizun bezala, datorren ostegunean izango da espainieraz, gai bera, agian enfoke ezberdina emango zaio edo, eta hori emango du kepa nabitartek, hemen daukagu, bera hor. Gaurkoa berriz, Joseba Ariznabarretaren eskuti joango da, esango dizuetolako, kurrikulum zera batzuk, 36an jaio zen, Galdakaon, Deustuko Eskola Nautikoan, Derioko Seminarioan eta Madrileko Unibertsitatean egin zituen ikasketak, filosofia katedra dun, idazle, pentsatzaile eta analista politikoa dugu, filosofia irakaslea izan zen Igorren, Eskoriatzan, Arrasaten eta Zarautzen. 70ko transizio garaiarekin guztiz kritiko izan da, betidanik, eta hor berak zera dio, alderdi politikoek, hau da, guretzat edo gureak bezala ditugun alderdi politikoek zera demokraziari erabateko atea itxi ziotela herri honi, ez da? Demokraziaren atea itxi ziotela herri honi. Agian, beak esaten du, jendeak hemen Euskal Herrian oraindik ez dakila zer den politika eta politikari berek ere ez dakitelako. Edo baldin badakite asmo txarrez ari direlako, hori da pixka berak esandako hitzak, ez da? Hori da, hainbat hitzaldi, mai borobiletan eta parte hartutako gizona dugu. Hori, esan amaieran, bere hitzaldiaren amaieran, galderak edo baldin baituzue, edo zerbaitekin ados ez baldin mazaudete, edo lasai asko bildurrak usatu eta lotxak kendu, eta hemen pixka, argitasun pixka jartzeko asmoarekin datoz. Panorama nahiko ilun honetan, ez da? Politikari eta gure ikuspegi orokorroni dagokionez. Horixe, besterik gabe, ongi etorri zea bat emango jau, txalo batekin, Joseba Ariznabarretaren. Eskerrik asko, Olatzi, aurkezpen ederra egin duela nire aldezta, eta gauzak garbi itxi dituela gauze batzuk, ez da, nik nahi ditudan gauze batzuk. Nasetorri hona hitzaldi handi bat ematera, hitzaldi eder bat ematera, baizik eta zuekin elkarrizketa bat edukitzera, eta baita zuei entzutea ega, ez da. Zunta da zuek nire iritziak jasotzen baduzu ez, eta gero nik zuenak, eta gustura hartuko ditudala ganera, naiz eta oso kritikoak
baldin badira ere, ez da. Azken finean, ni bizitza honetan politikaz eta aritua naiz da nire ongi izatea interesatzen zaidalako, nire familiarena, nire lagunarena, eta orduen horren alde, hori lortzeko alde norbaitek aholkuak ematen badizkit, Espainioke entzungo, ez dakit, persona tonto esango nintzateke, ez da? Erdiaroko teologo katolikoak esaten zutena, Espiritu Santuaren kontrako pekatua egingo nuke, ez? Jakin zer komeniedan eta zer behar dodan nire onerako eta egin nahi ez izan, ez da? Ez bakarrik ez egin ezin dudalako, baizik eta ez da? Kontra jarri, oso gaizki legoke, beraz, nire ongi izatearen alden nengoenez, nagoenez, zuen iritziak danak onartuak izango dira eta eman inolako bildurga, ez da? Bueno, konbidatu nauzue egoera politikoaz hitz egitera eta horretan saiatuko naz. Gure egoera politikoa, ez da? Izenburuak berak darama hitzorik gure, horre suposatzen du zuek eta nik gu bat osatzen dugula. Zu eta ni gramatikan behar bada bai, errealitatean ez dira beti gu, ez da? Bintzatola ikasi nuenik ja atzinatik Bertolt Brecht antzez lan batetan non morroiak esaten zion ugasabari, ez da? Ez badara beren ikuspekin marxista horrekin eta esaten zion zu eta ni ez gara gu, ez da? Zuok eta ni gu bat osatzen dugu, ez da? Bintzat hori pentsatzen dugu. Non oinarritzen da gu hori, edo zertan oinarritzen da, edo zer keiten gaitu gu denoi gu bat, ez? Bueno, lehenengo eta behin, aipatu behar da, hizkuntza, ez da? Elkar ulertzen dugu, hizkuntza berbera erabiltzen dugu, baita beste ezaugarri asko bai egiten gaitu gu bat, ez da? Gure folkloreak, gure historiak, gure bizipenak eta sentimenduak, ez da, bizitzari eta heriotzari buruz pentsatzen ditugun geusek, nahiko amankomunak sarritan, ez da, egiten gaitu lanoi gu bat, ez da, izango litzateke gu sozial bat, ez da, gu sozial bat, gizarte bat osatzen dugu, eta horregaiti esaten dugu gu, eta horregaiti hitzaldiaren izenburua da gure egoera politiko, ez da, zuena eta nirea, ez da. Baina gu sozial bat osatzen badugu, ez dugu behar bada zuok eta nipez, eta gure herri guztiak ez, ez da. Ez dugu osatzen gu politiko bat. Herria zatituta dago, talde desberdinetakoa da, iritzi politiko desberdinak ditugu, beraz, ez dugu osatzen zoritxarrez, ez da, gu politiko bat, eta hori beharrezkoa litzateke, ez da, horregatik tamalez esan behar dugu ez dugu osatzen gu politiko bat, ez da. Noski, edozein gu sozialetan, horango multzo sozial batetan, ez da, ematen dira beste azpi multzo asko, beti, ez da, beti. Ez bakarrik gizarte konplexuetan, gizarte atxineko gizartetan bebai, ez da, bintzat adineko taldeak, beti desberdinak, emakumeak eta gizonak, beti beriztu izan gara, ez da, bai, gaurko gizarte konplexuetan askoz berizkita gehiago ematen dira, eta egon dire mota askotako guak, ez da. Baina politikoki ere batzutan hori gertatzen da. Baina gu sozial bat bagara nola esplikatu daiteke gu politikoak, ez da, ezberdinak eta askotan mokoka ari garenok, ez da, egotea. Nola hori den posible, ez da. Hori da posible ez
helburuak aiti, helburuak berdinak ditugu. Gu sozial hau osagutzen dugun gehienok, pentsat, danak, helburu berbera daukagu, nahi dugu aske izan, nahi dugu gure herriaren iraupena, gure herriaren askatasuna. Orduen zer gaiten gaitu ezberdinak, edo zer gaitik desberditzen gara, edo batzuk talde batean, beste batzuk beste batean. Ba ez da hainbeste helburuetan bidean baizik, ze bide hartu behar dugun helburu hori lortzeko. Horrek bereizten gaitu eta batzutan ikeragarri bereiztu ere ganera. Batzuk bide bat esaten dute dela eramango gaituena helburu hori lortzera, beste batzuk beste bide bat eta bide horrik ez datoz ados. Ez bakarrik dekiela orango bitxikeri batzuk berdintzeko, baizik eta gauze oinarrizkoak eta askotan batzuk beste batzuren kontra ibili beharrekoak. Bideetan ezberdintzen gara. Ze helburuak normalean gure sinestetan edo bizipenetan edo sentimentuetan oinarritzen gara, oinarritzen dira, helburuak. Horregatik helburuak jartzerakoan edo erabakitzerakoan danoteko gu eskubide berbera. Egon da inoiz ez politikarien bat esaten zuena matematikalariak edo soziologoak edo filosofoak ukin beharko lituzkete 3 boto eta persona arrunta bat, demokraziak ez du inoiz hori onartu. Gizaki guztiak daki bere bihotzean sentitzen duelako, berak zer nahi duen, nora joan nahi duen, eta helburuetan ez da behar ikeragarrizko adimen abstraktorik edo inteligentzia holan zientifikorik helburuak markatzeko eta seinaletzako eta esateko hauek dire lortu behar ditugun helburuak. Hori berdin edo askotan hobeto daki baserritar sume batek, eskolara joan gabeko batek, oso eskolatuek bezain beste ondo daki. Baina bideak aukeratzerakoan gauzea diferentea da. Eta hor arrazoiak zerikusi handia du. Hor egiten du politika zientzia bat, fisika zientzia bat han bezala, edo matematika zientzia den bezala, politika ere zientzia bat da. Hori 15-16 mendetik aurrera, baina zientziak deko bere estatusa eta politika be horretara eraman nahi izan da. Eta, klaro, arrazoiak horretan zer izan asko dauka. Arrazoia da izkilu bat, arma bat, instrumentu bat. Arrazoiak ez digu esaten zer dan ona, absolutua. Batzuk pentsatzen dute bai ez dela, ni pentsat ez dut horretan sinisten. Ez dut uste dagoela on absolutu bat eta arrazoiaren bitartez deskubritu genezakena. Zer dan ona. Zer dan ona, bakotxaia jaiotzen da hori jakinda. Ze jaiotzen da gu baten barruan eta gu horrek esaten dioia zeintzuk diren bere helburuak, zein da beren identitatea eta zer dan beren bokazioa edo beren personalitatearen garapena nondik nora joan behar duen. Horia jaiotzez hartzen den geuse bat da, jaiotzen gara gu baten barnean eta gu horrepadeko zea markatuta helburu nagusienak edo. Baina nola iraun, helburu horietan edo nola lortu behar direnean horretarako arrazoia behar du. Arrazoiak esan behar digu zein dan bide egokiena. Ze arrazoiak gaur egun horrela ulertzen da. Da instrumento bat esango genuke, arma bat, izkilu bat, artefakto bat, zeinen bidez jakin genezake ez helburu honenak zeintzu diren hori jakitea ez da posible. Baina bai, helburu bat nahi dugunean, helburu hori onartu dugunean, zeintzuk diren horretara eramango dizkibuten pausoa. Ze pauso eman behar dugu, ze bide.
ibili behar dugu, helburu horretara iristen. Hori bai dela, geuse, arrazoiaren bitartez jakin genezakena. Bestela, txiripaz edo lortu daiteke, bai, txiripan ezin gara gaurko munduan, txiripan edo sortean oinarritu ezer lortzeko, ez da, behar dugu arrazoia, ez da. Eta horreta egiten du posible, eta ez bakarrik posible, beharrezkoa beharko luke bide horrektaz diskutitzea, ez da. Eta gure artean benetako debate bat egotea, eta gainera borondate honen erakin, ez da. Debate hori bilatzen ez duenak, ez da, beren iritziak edo beren bideak dogmatikoki jartzen dituenak, hori nire ustez ez da oso euskotarra. Ez du asko maite bere herria, ez da. Ze bere herria maite duen batek inoz ez diokin behar beldurra debateari, kritikari, arrazoia erabiltziari, ez da, eztabaida horretan, ze azkenean danon onerako da, dano irabazten atarako ginateke aurkitzen badugu helburu horretara eramango gaituen bidea, ez da. Bueno, itzi dezagun arrazoiaren asunto hau pizka bat aparkatuta, gero bueltatuko gara behar bada berriro horretara, eta jarrai ezagun pizka. Gure egoera politikoa, zioen hitzaldiaren izenburu. Gizarte bat osatzen badugu, gu bat osatzen badugu, hor egoera aztertu daiteke, gizarte horren egoera, eta gizarte horren egoera aztertzekotan, egoera ezberdin edo asko, aztertu beharko genituzke, egon diteke egoera ekonomikoa, egoera ideologikoa, egoera morala, Posten zait burura oraintzea adibidez, egoera demografikoa, oso naiz eta ziuki zerikusian dirik nire hitzaldiarekin ipatu nahiko nuke, ze guretzako oso importantea da, ze laster euskaldunik gabe geratu behar gara, ez da martxa honetan, animatu iten zaituete gure gehiago ekartzea. Hori zen guretzateke oso importantea egoera demografikoa. Ez da bakarrik broma bat, ez. Nik asko maite dudan pentsalari batek, ez da, Rousseau, esaten zuen nola jakin liteke herri baten etorkizuna zein da, ez da. Deko etorkizun argitzu edo liluratzu bat, edo deko etorkizun ilun bat, eta burua asko kantzatu ondoren horretaz, ez zuen aurkitzen, ez da, zein izilteken erizpidea bereizteko lango herri bat, eta beste herri, etorkizun gutxiko herri bat, eta zen demografian dago. Ume asko ekartzen dituen herriek, horrek itxaropena dauka, etorkizunerako. Gutxi ingan jatzen badire, eta bueno, gutxi dezagun aparte, gurea da egoera politikoa aztertzea, ez da. Politika zer da, olatze, hemen esan duren, ni horretan saiatu naz, ez? Bi liburutxo daukadaz argitaratuta, eta azkenean muinean horretara dihoaziki, ez da. Ze, jakiteko benetako politika bat egiten dan herri honetan gure alde, edo ez dan egiten, politika bete egiten da. Arazo hori da, ez da. Txarra edo ona egiten da, ez da. Egin beti egiten da. Naita eta nahi gabe. Hemen ez da, ezer ezeiterik, ez da. Horretarako desertura joan beharko ginateke, barik desertura joaten ziren moduen erik anakoretak eta barretan egon, eta ez dakitan beren posturarekin espazuten zerbait egin. Mundu honetan bizita, politika ezeitua ez dago. Eta horretan saiatu naz, ia politika zer dan, ze bakarrik politikari buruz definizio bat ematen badugu, jakin genezake gero, hori onartu ez onartu, definizio ezberdinak daude, ez bakarrik nire, ez da, daude beste batzuk, ez? Daude beste batzuk. Orduen, horregaz konparatuta hemen egiten dena, horrekin konparatuta esan daiteke, ia, egiten ari garana, benetan, Euskal Herriaren aldeko politika bat da, edo borondate honez, olatzek esan duen moduen baita. Edo borondate txarrez, ez da, Euskal Herriaren kontrako politika egiten ari garan. Azkenean praktikan horrek gauzak ez teke garrantzian dirik, borondate ona
edo txarra izan, ja, esaten zuten apeizak infernua borondate honez beteta dagoela, ezta, Beraz, infernura ematen bagaitu, borondate ona daukanari ez dugu segaiti parkatu beharrik, Azkenean infernura ematen gaitu, ezta, Borondatea behirin borondate ona daukat, eta zea, zure behar izan ez da borondate ona edukitzea, baizik eta herriari garaipenera eramatea, Horretarako sartzen zara politikan, ez borondate ona daukazulako, baizik eta dakizulako nola herriari bere garaipenera eramaten. Eta espaduzu lortzen hori egin behar duzuna da erretiratu, zuk horretarako ez duzu balio. Borondate ona dekozunez, zerura behar bada, gero joango zara, edo nahi duzuna. Ez dakigu, bai herria ezin du onartu politiko bat, borondate ona daukalako. Inork ez da hartzen. Politikoak edo irabazten dute, edo kanpora dioaz, eta kalera dioaz. Bakarrik, ez dakit munduan beste inoan geratuko bada, Euskal Herrian batzuetan gertatzen da, hainbat eta frakaso gehiago, hainbat eta gehiago markatzen dela politikariari, hori da gizolona, bestiak ageriak zetxarrak diren, eta horrekin konformatzen gara, eta horrela goaz, horrela goaz. Bigunkeri hori sartu zaigu bai, eta jarro da gure ezaugarri bat da, eta zer ingo dugu, gainditzen saiatu gara, ez da? Mentalidade horrekin ezin da inoiz irabazi. No aipatzen, ez da? Baina, alabor, politikariaren moralari buruz, ez da? Liburu importante bat, Max Weberrek idatzitakoa, eta esaten dugu, politikarien morala da irabaziaren morala, ez da? Erantzukizunaren morala, ez intentzioaren morala, ez da? Politikoak erantzukizuna dauka, eta hor intentzioak ez dauka, zer ikusi, ez da? Berak, bere helburuak praktikara eramaten saiatu behar da, ez saiatu bakarrik baizik eta lortu behar du, eta espaldu lortzen politikari txar bat da, eta moral horrekin juzgatu behar ditu bere ekintzak, ez da? Bueno, politika orduen zer da jakitea komeni zaigu egoera politikoa bai aztertzeko, politika zer da, eta ezin gara ordu asko egon hori azaltzen. Eta orduan, era aldan eta errezenean azalduko dut, edo saiatuko naz azaltzen, ezta. Batzutan ekintza bat, eta politika ekintza direz da, helburuak bereizten dute, ekintza bat beste batengandik bereizteko, bere bakotsaren helburua hartzen da, eta ekintza honek, ekintza hau horretarako da, beste hau beste horretarako, beste hau beste horretarako, eta holan bereizten dira, bai politikan helburuz ezin da bereiztu politika definizio bat emateko, politika zer dan esateko. Ze politikaren bitartez lortu izan dira helburu guztiz kontradiktorioak, guztiz kontrarioak, eta ez dute balio, ezta? Politika batzuetan esaten da ordena mantentzeko gu horren barruan, gizarte baten barruan, eta defendatzeko beste herri batzuen erasoentatik, ezta? Baina askotan ordena mantendu beharrean politika desordena lortu du, Bakea sortu beharrean, gerra eraman du. Eta askatasuna lortu beharrean menpekotasuna sortu du. Eta ez dugu izango bata politikoa izan da, eta bestea eta izan politikoa, dana da. Izan da politika eta helburu guztiz diferenteak eta ezberdinak eta danak politikaren bitartez lortu izan dira, beraz ezin dugu helburuak erabili politika zer dan esateko. Justizia lortzeko dela politika, eta politikak injustizia sortzen du, mila lekutan, eta hori politikoa da. Beraz, helburuak ez badute balio definitzeko, zertaz baliatuko gara, baliabidetaz, ezta? Politikak erabiltzen dituen baliabideak, bere helburuak lortzeko, helburuak edozein izan da ere, politikak beti baliabide berdinak erabiltzen ditu. Eta beraz, baliabideak erakutsiko digu zer den politika, zer dan ekintza politiko bat, eta zer ez lehen, ezta? Ze politika dauka bere eremua, fizika daukan bezala, ezta? Horregatik
jakin behar dugu politikaren eremuan zen motatako fenomenoak, ezta? Gertatzen diren fenomeno politikoak, ezta? Zagurteke, politika da fenomeno politikoak aztertzen dituen zientzia, noski, orduen fenomeno politikoa zertan jakin behar dugu, fenomeno fisiko bat zertan jakin behar dan bezala fisikaren mugak ezagutzeko, ezta? Holan sortu zen fisika, ezta? Eta hori intzuten Galileo eta Newtonek eta abar, ezta? Demarkatu fisikaren alorra, hau da, eta ez bestea. Eta politikaren alorra ere holan markatu behar da, definitu behar da, ezta? Eta esan dugu helburuaren bitartez ezin dela seinalatu edo markatu edo definitu, beraz, baliabidearen bitartez, eta egin diteke. Eta zeintzuk dire politikaren baliabideak? Politikaren baliabideak, hau, gogorra eta zait beti esatea, ezta? Norbaitek, begiratuko nago esango horrek non darama pistola, ezta? Poltsikoan non baiten osten dut. Badire, mota guztietako armak, ezta? Armak, edozin motatako armak horri dire. Baina bestiari min egiten diotenak, min egiten diotenak, ez? Arma simbolikoak, zikada espadu zuzaten, ez da, hori be, pentsariteka, bueno, bai, hemen egiten dugu metaforikoki berba, ez? Zentzu gordinenean, esan behar, ez da? Mota guztietako armak, bestearen bizitza arriskuan ipini ditzaken armak, ez da? Politika deko kutsu odoltzu hori berarekin darama horregatik. Badauz beste batera ulertu duten ateak bada, baina nik irakurutena niri iritzia hori da. Hori da politika. Politika da, ekintza bada politikoa, norbaiteri behartzen zaionean, berak egin nahi ez duena egitera, arma edo indar fizikoaren bitartez, armak itxi dezakun albe batera nahi baduzu ez da, ze arma da, David zuen onda, Goliat irabazteko arma bat zan, ez da, eta horrek, aprobetzatzen dut esateko, zelan txikiek askotan irabazildekioken handiari, ez da. Davidek, Bibliak esan duenez oso txikia zan, eta gaztean, eta Goliat ikeragarrizko gigantzia zan, ez da, ez dakizen den metrotakoa. Baina, batzutan txikiak irabaziltzak baita, ez da. Bueno, beste bateri, behartzen zaionean, berak egin nahi ez duena egitera, indar fizikoa erabiliz, edo indar fizikoaren mehatzua, batzutan ez dago erabili beharra, ez da, momentuan, mehatzua nahikoa da, danotakigu, ez da, txikiak izan garanean, aitek beti ez du eduki jo beharra, batzutan eskue jasotzea nahikoa zan, ez da, ez, urrungoa, dator jaiztea gai esku eta orduan hobeto berak esaten duena egitea, ez da, bueno, mehatzua, ekintza politiko bat. Bestiari behartzen zaionean, berak egin nahi ez duena egitera, edo egiteko asmoa zeukana ez egitera, ez da, behartzen zaionean baita, ez da. Egitzeko asmoa zeukan, edo bentsat deko asmo hori, edo leike asmo hori, baina beste batek ez dio usten, ez da. Baina ez dio usten, indar fizikoa erabiliz, ez dio usten eiten edo ez egiten, segun berdindazta, berak berez ingo lukena, berez ingo lukena. Ekintza hori da politika. Eta ekintza politikoetan beti dago oinarrian indar fizikoa. Beti. Indar fizikoa ez dagoenean ez da ekintza politikoa. Horrek ez du esan nahi politika eta indar fizikoaren erabilera geuse sinonimoa direla. Politika hori baino gehiago da, baina hori da beharrezko baldintza bat. Ez behar besteko baldintza, behar bada. Behar bestekoa da, hori eman ezkero, baldintza hori ematen bada, orduen hori politika da, ez da, hori da baldintza edo kondizio behar besteko, ez da, ez da besteren egin. Esango genuke dela, beharrezko baldintza bat, ez da. Hori ez bada ematen ez dago politikarik. Hori eman da, hori baino gehiago behar da, gero politika. Batez ere, behar da, indar hori, eta hor lortzen den garaipen hori edo, erakunde baten bitartez, iraunkorra egitea, ez da, baina horretaz nasartuko ze urrin joango nintzatek, ez da. Interesan nire deko zuen, nire liburuan irakurri dezakezue horretaz, ez da. Beraz, indar fizikoa utza ez da politika, zer bestela militarra eta politikoa ez genuke bereiztuko ondo, eta bereizketa bat badago, ez da,
naiz eta ez izan erreza. Lapur bat eta politikaria ere gauze berbera izango ziren, eta ez dira, ez da, baina politikak beti darama bere oinarrian indar fisikoaren erabilera. Indar fisikoak kudeatzea, hori da politika. Bere helburuak lortzeko indar fisikoa, ez da, kudeatu behar du, ondo kudeatu behar du, eta behartu behar dio besteari, arerio konsideratzen den horri, berak egin nahi duena ez egitera, edo egin nahi ez duena egitera. Hori da politika. Orduen politika zer dan, oso labur esan da orain, ez da? Gero nahi gauzu eta galdetu eta edo beste edozi momentutan, ez da? Hori ikusi ondoren, egoera politiko bi egon daitezke, ez da? Bat izan daiteke, egoera politiko deitu genezakena, egoera politiko normal bat, ez da? Edo librea. Zeinetan, inork ez du indar fisikoaren bitartez egin nahi ez duena egin arazi beste bati. Besteak egin nahi ez duena egin arazi, ez da? Hori simulteke, egoera normal bat, lehal bat, zuena, ez da? Horrek ez du esan nahi, horrek gure du esan, egoera normal batetan, herri horrek, bizarte horrek, berak nahi duena egiten duela, ez da? Esplikatuko dut, nahi duena zer esan nahi dut da, ez da? Horrek, nahi duena ez du esan nahi, edozin gauz egin daitekenik, ez da? Zeurango askatasuna, gizakiak ez daukagu, ez da? Hori jainkoari tokatuko litzaioke, berak nahi duena egitea, ez da nahi duena, guk ezin dugu nahi duen guztia. Segu gaude mugatuta, guri ingurumariak mugatzen gaitu, ez da? Ingurumaria bai fisikoak eta bai sozialak, ez da? Mugatzen gaitu, herri guztiek ez daukate lur emankor berbera, edo ez daukate garapen industrial berbera, eta ez daukate mila guze berbera, ez da? Erren bat, da errena, bi hanka dituenak askatasun gehiago okiko du, erren apaino, bai biek izan daitezke libreak, errenak egin dezake, berak aukeran daukana, egin, aukeran daukana, eta beste ape baita. Horango herri libre batek, berak ditu aukera bat, deko ingurua, inguru horrek mugatu egiten dio, eta eskaintzen dio aukera batzuk edo posibilidade batzuk. Eta autodeterminatzeko eskubidea duenean, autodeterminatzeko eskubide osoa, antolatze librearen eskubidea nahi baduzu, berak aprobetxatzen ditu, berak dituen aukera horiek, bera buruak ematen dioneran eta alduen onduen eta hau aukeratzen du edo hori aukeratzen du, horreri ditzen dugu askatasuna. Ez askatasun absolutua noski hori argi dago edozin gizakintzako inor ez gara jainkoa, guk ezin dugu egin nahi dugun guztia. Egiten dugu, aukeran daukagunen geuzen artean gustukoena, batzuk, libre garanean. Normal, egoera normal, politiko normal batetan bizi bagara. Horrela ditzen zaio mundu modernuan soberania, eta noa horretan sartzen. Eta estatuak daukate titulu hori soberano, estatu guztiek ez daukate askatasun berbera, bai estatuak diren neurrian, soberanoak dira, eta suposatzen da beraie, inok ez diola behartuko, suposatu, zer badakigu hor hipokresia asko dagoela bai, inok ez diola behartuko indar fisikoaren bitartez esaten dut, ze beste mugak danak gaude hor, indar fisikoaren bitartez, berak egin nahi duena ez egitera, inork ez dio behar. Hori ez da gure kasua edozinetak moduen, ez da? Gu ez gara soberanoak, ez daukogu estaturik, behintzat, zentzu argunta batean edo legal batetan, ez da? Beste era batean, igual balu dago, ezin dut niko dut esplikatu. Atzo esan du Ibarretxe, indatzion doktor, baina eta ganera bikaineko, ez bakarrik bikaineko, kun laude edo esaten den hori.
Eta, bueno, esan du, Euskal Herriak behar badu estatua, bere hitza entzuteko, estatua jarriko dugula, bueno, ezin da ordua, behar da doktoretzarekin etorriako jakin guzti hori, batean. Konturatu baldin bada, estatua beharrezkoa dugula gure iraupenerako, eta soberano izateko, herri normalizatu bat izateko, non guk ditugun errekursuak, guk ditugun aberastasunak, guk ditugun posibilitateak, naturak eta gizan mundu horrek, beste estatuak eta usten diguten aukerak gure erara aprobetxatako eta gure garapena lortzeko, erabiliz bat ditugun rekursuak. Gehiago gutxiago bai dituguna, bai libre izateko. Gu ez gara holango herri bat, gure egoera da menpekotasuneko egoera bat, menpekoa gara. Guri behartzen gaitue nahi ez duguna egitera, eta nahi ez duguna egitera, eta behartzen gaitue indar fisikoa erabiliz, indar fisikoa behar bada gure kasuan argi dago, kalean ikusten da, hemen kuartelak daude, poliziek eta kaletik ikusten ditugu, norbaitek behar bada, ezagun batek esaten zuen moduen, pentsatuko ditu filosofiako irakasleak direla, poliziek bere uniforme eta pistolakin, baina politoiteko, adorno bezala umeak entretenitzeko, baina noski, guri behartzen gaitu indar fisikoa. Indar fisikoa dau erakunde guztien oinarrian, eskolaren oinarrian, leiz erakundearen oinarrian, lege guztien oinarrian, eta bestela froga egin. Nik ez dakit, ez frogatuko gaur bertan zitzidot kotxea hemen horion aparkatuta eta orduerdirako jartzen zuen. Eta behar bada nuanean, nik baldaka papeltzua gojala ez. Zeiretatik aurrera, zeireak baino lehenago. Bai, bueno, esker. Bai, bestela, lege horren azpian ere dago lango indar fisikoa. Ze espadot ordaintzen, ez dakit noiz, torkoi eta papel bat beste banatzean, bai azkenean agertuko zait gizon armatu bat etxeko atari da esanez hori eta beste edozein gauzetan. Lege guztien oinarrian, horregaitik legea, garrantzeko ez da indiok ez genituzke beteko, baina azkenean beti dago indar fisiko, behartzen gaitu betetzera indar fisikoaren bitartez. Bueno, hori da gure herriaren egoera, menpekotasuna. Indar fisiko irabazia izan da hainbat eta hainbat gerretan, azkenengoa ni bizi niguen ezagutu ez, oso gaztia nintzen, naiz eta sarra izan, baina haren ondorioak jasatzera izan, eta zue baita, naiz eta ezukin horren gogamen. Ze horrik eusek, irabaziak, erakundetu iten dira eta jarraitzen dute mantentzen bere indarra, lusarra. Hori, bueno, horretaz sartzen. Bueno, egoera hori da gurea. Egoera hori da gurea. Eta orduen, egoera horretan dagoen herri batek, deko soluzio bat desagertzea. Lusaroago edo harinago edo beranduago desagertzea. Ze egoera horretan dagoen herria dau norabide bi ditu. Ezin da geldi egon beze, geldi egotea esan dugu lehen bezala, beste egoera txarrago batetarako bidea da. Beraz, mugidu bia da, edo beren askatasunaren bile, edo bestela, baina etxi, eta gureak egin du, eta hil, ze azkenean hiltze hori da, beste bat, norberaren ordez beste bat izate hori, azkenean hori da, eriotza, eriotza, hori oso gauze kuriosoa da, guk bakarrik deitzen diogu eriotza kadaber bihurtzea, bai, eriotza izan diteke auskalo, herri bat hilten da, auskalo, beti obeditzen
duenean, beti obeditzen badu, ja hilda dago. Ez da herri hori, beste herri bat izango da, eta gu izgara izango da euskaldunak, izango gara frantzesak, espainolak, edo euskaloa, izango gara, bai, euskal herria. Edo, borrokatu, bizitzan irauteko, eta gure askatasunaren bile egateko. Eta horretarako, aurkitu behar dugu horra eramango gaituen bide hori. Eta horregatik lehen aparkatuta itzi dugun arrazoi horretara bueltatu naiz. Eta horrek arrazoiak esan behar digu. Arrazoiak esan behar digu zein bide ibili behar dugu. Askatasunera heltzeko. Orain arte bi bide nagusi behintzat erabiliak izan dira. Bata izan da, dakit nola deitu, parlamentarismo izan denezake, elkarrizketan sinesten duena, pentsatzen duena, arelioari konbentzidu egin daitekela, gaizki egiten ari dela, eta hitz eginez, eta konbentziduz, eta argudio onak erabiliz, eta razonamendu onak eginez, lortuko dugula behar bada bestea konbentzitzea, oker egiten ari dela, eta esango duela, egun batean, bai, arrazoia duzu, ni oso oker portatu nahi zurekin orain arte, bai, hemendik aurrera aske usten zaitut, ezta? Horren frakasoa nik uste dut, lehen igarretxe ipatu dut, ez teko desak igarretxe personalki, eta bai, adibidea, etortze zait, bere irudia Espainiako parlamentuan, Jesukristu moduen ematen zuen, ezta? Han judioaren tribunalaren aurrean, ez? Berak eman zituen argumentu guztiek, segoen konbentzidu eta arrazoia zeukatela, bestek ez zuten gastatu hitz asko eztabaidatan edo konbentzitzen ez tekola arrazoirik. Esan zioten ez, eta berak ezin du esan, bestela galdetu hor, hori, eta ikusiko zuten, esan guizu ez, eta bueltatu behar esan zuen, bai horrela, ibarrezela, baien zenbat bider gure historian zehar bueltatu dire gure, esaten komiteasen artean, agintari politikoak Madrileti Euskal Herrira esku utzik, ez? Eta sentsazio berberaz, ez? Eta gero hori bai, gero historia irakortu duzue, izaten dute ikaragarrizko diskursoak eta botatzen zituzten Euskal Herriaren defentsa, bai. Besteak ez zuten diskurso asko, bota behar zaten zuten ez, eta bueltatzen ziren trenean, eta herri ateatzen zen, eta hori lenguarekin lotzen dut bai, txalotzen, hori da nio erratioso, frakasoa txalotzen, frakasoa txalotzen. Hori historian zehar gertatu da, behin eta berriro, irakurri zazue Agirreren liburua, La Libertad y la Revolución, dala, 1938-tik, 1938-garren tartekoa, ez da zenbet bider estatuto bat, beste estatutokoa, Lizarrakoa, mengua bestekoa, agintamientoak udaletxeak, beti pinten zioten atxake bat, hori da vatikanista, hau da oso eskerrekoa, ez da beti eskuntzik, horrek, ez du bai. Beste bidea ezagutzen dugu, beste bidea izin dabe bai, itzen batekin deitzea betiz, terrorismo hitza ez dut erabiliko, zeren ez da definituta bez, eta ganera terroristak nortu diren badakit, ez da, sobera. Baina, ulertzea beti, borroka armatua ditu izan diote, bai hori, guztiz balio gabea, ez da, hasieratik balio gabea. Oin ikusten ari gara, zetarako balio izan duen, ez da. Bide horiek erabiliak izan dira. Bide horrek jorratu ditu. Bide horretatik ez gara inora heldu. Frakaso baten eurrean ari gara. Batzuk esan duten moduen, aro berri baten eurrean. Aro berri horretan, zuek eta nik indiak duguna da, pentsatu eta pentsatu, ez da? Eta pentsatu bakar egiten da ondo, elkar pentsatzen denean, elkarren artean. Bate bakarrik ez nik, pentsatzeko askatasunez pentsatu behar dugu, askatasunez kritikatu behar dugu, bata bestia ez gabiz inola ere persona kritikatzen baizik, eta bidea, bidea, ez gaituenak orain arte inora eraman, eta bide berri bat aurkitu, zeinek eramango gaituen
azkenean, egunen batean, hanbesten dugun askatasunera, ezta? Jainkoak, edo Marik, edo Hortzik, eraman gaitzala, ezta, horrela, eta suerteak baita, ezta, suertea behar da, suerteak normalean hausartei laguntzen die, beraz du hausartak izan behar dara, eta benetan arduratu eta aurkituko dugu, seguru, bide bat, eramango gaituena askatasuneraino. Eta besterik ez, nahi dut zuen hitz egitea, euskala, dakit oso laburra izan manaztu, erruzko hemen daukat besti, begiratu den, Galderiko baldimak azue, igual dituzu elarregi galdera eta horregetik Nik galdera bat, zuek Franco izanean eta, plan batzuk edo politikoak bazen ituzten, eta horiek zehaitik ez zuten aurrera egin edo uste duzu? Ez datukin astiripez eta neukan hemen bi testo, eta jake zuk aldetu duzun, ez da egon galdera preparatuta. Zeran bide hauek, orain arte erabili izan diren bideak, nola ja iragarri ziren bide antzuak zirela orain urte asko, Franco hil baino, eurrekin. Eta norbaitek espadit sinesten, esago ze, geusek ikusta gero erreza da, norbaitek, ez nik, nik liburu horretan ikasi nuen eta niretzako suerte handi bat izan da, ez da, alderri horretatik. Honik geusek ja egon ziren igarrita ez duela inola eramaten. Beitu, Landeia deitzen zen revista batetan, ez dekola zerikusirik gaur agertzen da Landeiarekin. Izena berbera da eta izateagaiti, zuek joan zaitezien horra, ez da. 1975 adibidez, esaten zen, STV rechaza toda acción improvisada o falta de realismo, que supone indefectiblemente malgaste de energías, distracción de nuestros verdaderos objetivos y facilidades en definitiva para la acción represiva del poder. Nuestra organización, que desarrolla y valora plenamente las posiciones de fuerza del pueblo vasco, repudia por esto mismo, indarra kontutan hartzen duelako, por esto, horregatik, indarra kontutan hartzen duelako, todo intento de implantar entre las clases populares vascas los pequeños grupos y acciones llamados terroristas, como ya artean ipinten du, berape izen hori ez diolako eman nahi, rechaza. Estas actividades ineficaces, contraproducentes e inadecuadas a las condiciones de lucha de los trabajadores son inconciliables con la madurez de la conciencia popular vasca. 1975. Karo, dugu honik bakarrik kritikatuko, ez da? Beste bideoi ditu duguna parlamentarismo, ez da? Luzetxoa bai erakorriko dut, Más insostenible es hoy, si cabe, la postura de quienes pretenden volver a la vieja política de demagogia, pitorreo electoral, trucos parlamentarios, consultas, comilla artean, formales,
y general tomadura de pelo que llevó a la ruina a sus astutos, comilla artean, instigadores, hundiendo de paso toda democracia peninsular. Llevar a vascos y catalanes al abandono por el momento de sus exigencias autonómicas, llevarlos a aceptar, a buscar un régimen provisional unitario que conserve intacta la herencia nacionalista del Estado fascista, es, sin embargo, el renovado empeño de las camarillas semifascistas y oportunistas que pretenden manejar la lucha antifascista. No es extraño que ni ellas mismas se atrevan a exponer abiertamente ante el pueblo el auténtico contenido de sus cambalaches de liquidación. Cambalaches, beste elkarrizketan beste historiaren esan dugun. La autonomía vasca fue defendida frente al fuego fascista, mantenida por los gudaris hasta el límite de sus posibilidades, clavando así en la conciencia vasca y universal la realidad política y la irreductible voluntad nacional de Euskadi. ¿Quién puede creer que hoy el pueblo vasco, con las masas de Gernika y Bergara, Deba y Urbia, orduen egindako manifestaldi oso importantea, aipatzen ditu, garai horretan egin ziren, nik ezagutzen ditudanak eta parte hartu ditudanak. ¿Quién puede creer hoy que el pueblo vasco, con las masas de Gernika y Bergara, Deba y Urbia en vanguardia, con las nuevas generaciones llenando las brechas abiertas por la guerra, va a abdicar, va a perder gratuitamente las posiciones adquiridas ante la palabrería vacía de una impotente camarilla de políticos resabiados que nada han aprendido y nada quieren aprender? No pentsatuko zuen, ez da? Manifestaldi horiek, ikeragarriko manifestaldiak egiten zirenak hemen garai honetan, ezetarako ez zutela balioko, ez da? Gure klase politika horrek ez duelako jakin indar hori erabiltzen, ez da? No tiene sentido decir que hay, no tiene sentido decir hoy que un futuro régimen democrático abrirá cauces a la autonomía vasca. La instauración de un régimen democrático en la península supone de manera inmediata la entrada en vigor de un gobierno provisional vasco. O sea que hemen argi esplikatzen zen, ez da, zein zan erabili behar zan bidea, eta argi espadago, oin berbaingo dugu, ez dugu esplikatu. Baina, hau, dago idatzita, azaroaren 1975. Eta kritikatzen du, PNV, izin zara hemen izin dara partidua importantenetarikoa, ez da, non egon diren, pentsat, nire aita, eta nire ama, eta non jaio ginen gu bertan egoteko, ez da, hartutako bideo kerrorren kritika egiten da, ez da. Ez duela, jakina aprobetsatzen, herri honek ukindeuen indarra, ez da, eta ukindeuen kapazidadea, dekoguna baino askoz gehiago lortzeko, ez da. Bueno, oin galdera bat, ez da, egin dezake. Hau, iragarrita bazegoen. Erabili ditugun bide nagusi horren bide biek, egon badira beren frakasua, ez da, beren porrota iragarrita egon bada. Zergatik herri honek ez du ezagutzen hau idatzi duena? Hori zen nire galdera. Eta ezagutu ditu hainbat eta hainbat politikari porrotara eraman gaituenak, eta ondino prest daudenak jarraitzen, ez da, porrota handiagotzeko behar bada, ez da. Hori nola izan da posible? Bueno, bere esplikazioa bat du. Beti pentsatu behar dugu imperialismoak, ez da. Baduela neiko baliabide, ez bagaude gu oso adi, herria ez badago adi, berak jartzeko gure movimentua lideratuko duten politikariak. Ez dakit esplikatu nago. Berak hori ez dio berak uko egingo inoiz, berak hori erabilin behar du, imperialismoak noski horretarako da imperialismoa, ez da? Eta berak erabiliko du dituen indar guztia, dituen komunikabidea, dituen mila truko, ez pentsada zuzena direla, zeharka erabilidakoak bebaita, zeharka, ez da? Zebera padaki guri ez digula esango, ez, zuen gidaria izan behar du, ez ditut ezagutzen, ez da, politikari espainolak, Fraga Iribarne, hori ez digu esango, ez da tontoa, hori badakigu inok ez dugula onartuko. Baina, beste izen batzuk, abertzale fama izugarria dituenak behar bada, ez da,
bai berak emonda batez ere, metodo askorekin, eta abar, politika da gauze gordin bat, esan duen bati. Horrik okupatu dezala ez da, lidergoa eta izan daitezela gidariak. Hori gertatu daitekela bintzat, jakinean egon behar gara. Gertatu dela beti eta leku gehienetan, hori nabarmena da. Eta hori bakarrik ebitatu daiteke herria, bera, ez da. Herria, bera, adi badago, eta berak, bere indarrarekin, bere nortasurekin ebitatzen badu, ez da. Eta espero dut, urrungoan hori ebitatzea, ez da. Herrialdeko, azkenean, hitza. Jazta, gehiago zer, ez da. Hori zuek. Bai, izan. Nik uste, ez dakit noraino deitu desaiok egun beste hirugarren bide bat, ez dakit noraino. Baina badaude batzuk esaten dutena, goazen gu egite herria egitan soberanoak izango bagine bezala. Eta hola gauza batzuk sortu dira, ez dakit noraino arrakasta izan duten edo daukaten, adibidez, UEU, Udal Euskal Unibertsitatea, edo zenbat aldizkari, soziolinguistika klusterranik oso zuzenean ezagutzen dudana, eta holakoak, goazen egitea, egitan izango bagine bezala eta ian oraino iristen gera. Beste bide bat. Nik uste ez gerala oso urrutira iritsi. Ez gera oso urrutira iritsi, zeren, zuk esan dezun bozera, boterea da. Orduan, botereak dauzka, zuzenean eta zeharkako bide eksplizituak eta implizituak eta ikusten dira eta ikusten ez direnak eta gaur hau eta bihar alderantziz eta orduan dauz honek esan olako bideak ere arrakasta handi izatea. Zuri zeiruzen zaizu beste bide hori ni esenplu batzuk esan ditu, baina gutxi baino badaude beste batzuk ere, ez da? Nola ikusten dezuzuk hori? Nire itxie nirea ez da argi dauka, ez da beste goze bat ez pagoten zuten edo. Nik bide horrik, ez dut ikusten bide alternatibo bat bezala, bide bezala jarraitu behar dira. Guk egin behar dugu, aldogun neurrian, ekonomia maila, aldogun neurrian soberano bagina bezala, albadugu antolatzen bat ditugu, ez dakit, enpresario talde bat, eta bera, da gai, soberano ez da, noski, zindu nahi duen egin bai, aleginak egin ditu alduen neurrian hemen inbertitzeko, hemen teknologia berriena jartzeko, hemendik aldan eta zerebro gutxi joan daitezen, hori guzti hori ondo dago. Euskera bezala. Euskera arloan guk enbia dugu gure seme-alabai euskera erakutsi, ikastolak sustatu, gure kultura garatu eta bara. Hori nik hor egoten dira estremismoa. Batzu esan dira, askea izan arte ezin dugu ezer egin. Eta beste batzuk esan dutena, hau eginda, jazta, poliki-poliki joango gara gerota aurrera, eta eukingo dugu gerota soberania gehiago, eta momentu bat helduko da, non soberano gutxak izango gara. Ni pata zein bestea, ez dut zinezten. Biek iruditzen zaizkit, bide okerrak. Enbia dugu alduguna, baina bestalde batetik estrategia politiko bat ukin behar dugu. Zebakarrik estrategia politiko baten barnean, enpresario horiek, ari direnak, esango genuke ez da egia hori, bai politikatik bai beren ardura ekonomikoakin, edo kultura arloan ari direnak euskera edo bertsolarismoa edo nahi duzuna, ez da, desarrollatzen horrik bere garapenen edo arrakasta izateko estrategia bat egon behar du, zeinen inguruan edo zeinen barnean edo nahi duzuna doaz bide hori egiten, ez da. Eta gauza biek meditugu, ez da, bata bestia beti txileak, ez da. Ara, nik uste dut hemen arrisku gehiago dukugula horretara dedikatzea eta gure burua justifikatzea, eta politika danok ez dute behar. Danak ez dauz gehituta politikoa bai, Euskal Herren aldeko politika hori normala bai, politiko profesional, partidu politiko bat asmatzeko batzuren asunto izango da beti, ez da? Baina hori herri honetan ez dakit noratino onartuta dagoen. Jente asko peratzen, hemen behar dana da euskera zitzekin, hemen behar dana da ez dakit zer, eta hori posible balitz politikarik gabe, ez da. Eta nik uste dut politikarik gabe ezin dela euskera salbatu, ezin dela gure ekonomia sostenible edo bat jarri, azkenean ezin da politikarik gabe. Bai, politikaoki
helburua lortu arte ez daude segaiti txideak bide horrek albo batera, ez da, daude batzuk horretak, balana. Zakit esplikatu badizu pizkara. Bai, eta ez esango nuke. Hori, igual zuk beste batera nahiko zen nuke, nik Udal Unibertsitateko, bueno, lehenengo gauzea, ez dakit hori norartinoko kutsu gabekoa den, lehenengo gauzea. Bai, bigarrena, egiten bada ondo egin dago, ez da, gure, dekogun unibertsitatea argi dago, bueno, ez da gurea, ez da egia esatea hori bestara gurea, ez da, horbe, eske honik gauzek esplikazioa zaila da. Horbe, badaude, Euskal Unibertsitate deitzen dana, ez da gurea bai, badaude 20 profesore. Direla euskotarrak, ez da, eta ari direnak beraien alegin guztiek koordinaturik behar bada hobeto, zeu zareiten, hor Euskal Unibertsitate deritzon horren barruan badau beste Euskal Unibertsitate bat, ez dakit nola esplikatu. Funtzionatzen duena Euskal Herriaren alde, ez dakit, hori da klandestinua moduko, ez dakit nola esplikatu, ez da, deitzea gaitik modu batean, ez da ofiziala, bai da, berdin estatuare bezala, ez da, hemen, egongo baritz Euskal Gobernu bat, non baiten ukesea, kanpoan, eta dirigitzen duena Euskal Herriaren eginkizun politikoak, eta hori gabe bai, estatu bat izango ginateke, naiz eta ez egon estatu ofizial bat edo rekonozidu bat, ez dakit nola esan. Ze nik formak eta legeak eta errealitatea bereiztu egiten ditu. Ez dakit nola esplikatu. Gauze bat da, formalki, legearen arabera lege rekonozituak, eta beste gauze bat da, praktikan eta funtzionamentu konkretuan ez da. Eta nik uste dut, horregatik Euskal Herria be, existitzen da. Existitzen da, ez dugu badeko inder bat, eta inder bateko neurrian deko kultura bat, eta deko euskararen aldeko movimendu bat, deko udana, ze espadenuke zerukiko, jaizkinatek izango problema bat Espainiarentzako eta Frantziarentzako. Problema bat garan neurrian, eta neurri berberean, gu herri bezala existitzen dugu. Eta existitzen dugun neurrian botere bat daukagu. Eta botere hori erabili behar dugu ekonomian, ideologian, kulturan, ez dakit. Bai, politikan bebaita, ze hitziten badugu beste arloetan ibiltzen badugu eta politikan ez badugu erabiltzen, gure porrota, seguro. Baina, hala ere, niko ondo ulertu baldin badizut, bide hori ere noraino dan bidea, ez da? Noraino dan alternatiba berezia. Alternatiba, ez da, politikari alternatiba politiko bat izan behar du, ez da, besterik, hori argi dago. Eta zein da, zu zer proposatuko zenuke? Hombre, ez da baidan ari gara, nik nire, esan dut, nire politikara, nire bizitzaren ordurik gehienak behar bada dedikatu ditut, bai ez da izin oso, nire ama pentsatzen du, naizela tontu eta naizela generosoa dolango zerbait, ez nire behar izan apitotelako, ni bizi izan az hemen, eta naz guzture bizi izan, ez da, ez da pasau berdin antzekoa Baudelarrek esaten zuena, non biziko zinateke, mundu honetan izan beste dozintokitan, mundu honetan bizi behar da, eta nire Euskal Herrian. Osasuntxu zuelen esan dezun bezala hasiera, gainea. Osasuntxu gainea bizi behar da, ez da? Hori da. Zutzako eta familia eta aldamenek. Hori da. Bintzat horren bilatzen, eta ni politikara dedikatu banaz horrek izin da. Nik ez dut politikari bokazio bestela ez dekotela inondik ere. Elizaidak bat ere gustatuko nire politikara dedikatzea, nire herri normal bat balitza herri hau. Egungo lirateke persona ni baino egokiagoak, ni baino beste personalidade mota bat daukatenak, ni baino listoagoak eta batez ere aseriagoak eta barazta, ni oso ingenua naiz ez. Politika ere, ni Inglaterran edo, Holandan edo, Espainian, eta gizar izango nintzateken, bai, politikaria ez. Pasak herri honetan bizitzeko behar ezin duzu politika, ni enaz gustura bizi izan, nik ikusi dut nire inguruan boterean nire kontra dagoela, nire garapenaren kontra, nire bokazioa garatzeko behar izan nituen baldintza guzti horren kontra, eta horren bila, azkenean nire egoismoaren bila, nire osasun fisiko eta psikikoaren bila, sartu beharra okindet politikan, eta herri honetan hori gertatu da, jente askori gertatu zaio, behar da igual, beste bide batetik urriñara izango zenak heldu, politikara dedikatzea beti, igual
Hortiz, joan, bidea izan duztezu, ez da, bidea. Argi dauz gauza batzu, bai hori danak izango dukete, ez da. Bai, bi izango ditu, noski batu behar gara, gure txiki bagara, eta bat egin behar dugu, ez da, bat. Zaila dara, bestela ezin da. Behar dugu inderra, eta inderra nik ez daukat. Nik itxeo, bai, nok deko inderra. Ez dakit, bai, batu behar gara, inderra lortzeko arerioari gainditzeko. Politikari batek hori neurtu arerioan indarrak, neurtu bere herriarenak, eta orduan batu behar gara. Gero, hemen behar dana da, debate iriki bat, bide bat aurkitzeko, eta autokritika asko danen parte. Urrin dau, momentuz ez dut ikusten inondik ez. Bidea zen da, noski bide demokratiko bat, eta ipini beste adjetibo guztien eurrean Euskal Herriaren askatasuna. Ze honi ez dala denpora asko irakorren periodikoen artikulu bat, batu behar gara, ez dakit, abertzaleak, sozialistak, ez dakit zer, eta feministak, eta abar, ez da? Eta hor dauela gu hori holan sortu behar dara. Guzti hori behar badugu, ez da zer egin, nik ondino feminista titulua ez dut lortu bentsat nire maztearen ikusperitik. Eta abertzalea sentitzen az, eta sentitzen az pres nagoela Euskal Herrian alditeko. Beste batek ez da izingo behar badaba sozialista, bai da, Euskal Herrian askatasunen aldekoa, eta deko eskubidea, ez da. Ipini behar dugu Euskal Herria eta Euskal Herrian askatasunari, bakotxak itxigabe, berateko zan, ez da, bai, izin behar bagara, Euskal Herriaren alde egiteko, feminista, homosexual, asko ez dira, hori ez. Euskal Herria minimo hori, ez da, Euskal Herrian alde. Nola ingresake hori, zemen talde desberdinak dauz, behar bada talde guzti horrek bat eginez. Bakotxak mantenduz berezitasun propia, baliteke, bai, ez da, litzateke beharrezko izango, eta honen abez nire ditziz. Hobeto izango litzateke, talde bat bakarrik egungo bat. Hobeto, hori lortu arte, bai, berdin zait frente bat egiten bada, eta hemen noski dauz langileak, dauz kapitalistak, eta kapitalistak gitxi, ez da? Ez dakit zoritxarrez, bai, lotak gitxiago, ez? Baina badire Euskal Herrien aldekoak, ingenezake bat, lortu arte gure askatasun. Teko herri demokratiko batetan, iritsi guztiek izango dira libreek, ez da, eta orduan alizingo dugu, bintzat alizingo denite ja, ez? Tranquil eta lasai botatzera joan, egunen batetan, ez da, badeko du gogoaz, naiz joan gara baina. Baina, ez dut ezoten hori inoz ez da joan beharri pez, enaz horretan dogmatikoa bai horretaz berbain. Eta bidea hori da, batu eta, gero, nik mila gauze baditut duran, baiztire, oin momentu haze, espadekogu indar hori. Zetarako eurreti programa minuzioso edo zehaztu bat eman ezer ez egiteko horretan zu. Estrategia bat azkenean ez da buruan dauen duze bat. Estrategia bat da martxan, praktikan dagoen indar bat, hori da estrategia bat. Nirea emango banuke izango litzake estrategia teoriko bat. Bestean gandik dekon bentaja da inoz ez dela praktikan jarri, horregaiti bintzat eskatzen dut hori, oportunitate hori, ez da, Besteak niretzak frakasatu dute, bueno, esan ditzela, egin dezagun, aber zuriak ez badu. Hori formatu inbiada. Estrategia bat da martxan, eta martxan ukiteko ukin behar ditugu jendia, ukin behar dugu indarra, gero ukin behar dugu lidergo bat, klase politiko berri bat, edo reziklatu bat, ze askotan, kolaborazionistak ere reziklatzen dire, komeni zaienean, ez da, Auskalo, leku askotan kolaborazionistak izan dire gero askatasunaren buruzakiak baita, ez da? Bai, hori gertatuko da hemen, nik ez dut ikusten bere kabuz gertatu daitekenik. Herriek eskatzen badie eta behartzen badie, behar bada ikusten dutenean hemen ez dugu beste oportunitate bat, hori baino, orduen igual erreziklatzen dira, bitartean ez dira egingo, ez da? Bai, hori guzti hori behar dugu, arrakasta ukiteko behar dugu jentia, behar dugu lehen armak ditu dio, rekursok, ekonomikoak, mota guztitakoak, ez da, behar dugu lidergo bat, eta behar dugu bai autoestima handi bat. Konbentzitu gure herriaren alde borrokatzen dugunean,
Eta bakarrik orduan ondo portatzen ari garala. Eta gutxi alde batera gure buruaren mesprezzu hori pentsatzea beti beste apaino okerragoak gu garala, guteko gure errua, ez dakiz erena, guteko gu errua danarena, Euskaldun asko pentsatzen dute hori gertatzen zaie, emakume zapalduari gertatzen zaiena batzutan ez da, pentsatzen dutela bere errua dala, ez da. Eta hainbat da zapaldu egon pentsatzen dutela, nire errua da, ez da txakinko, Euskal Herri hori gertatzen ari zaio, autoestima gutxi daukazen zorretan, eta biatu bere autoestima handiagotu asko, ez da. Eta horrikaz gauzekaz, arrakasta lortu genezake. Horrek deitzen zaio psikologia sozialean, espainieraz, indefensión aprendida, termitismo gada. Oso ondo, bai, horan da. Hori ere, Claro. Gero gu zapaltzen dugu gure burua, neurri handi batean, gu gara gure zapaltzaileak. Ziadeko zapalkuntza hori osatu. Hombre, amnesia bat daukagu, hasteko nahiko lan badauka herri honek gogoratzen herri menteratua dela. Ze gure egunerokotasunean hori ere batzutan badirudi gogoratu arazi behar dezula. Ze, ez dakit. Bai, pentsatzen dugu, Pentsatzen dugu, hemen ja lortu diala, lortu beharreko guztik, eta aldora egoera, eta punto. Bueno, herri menperatu baten parte zea. Baina, karo. Ez gara konturatzen gara Europako indioak, ez da, Eta, ari indioari... Desagertzera gotzen. Bai, indioari whiskin bitartez mantentzen zion bezala, guri be ardoa eta drogaren bitartez mantentzen gaitu erdi zoragetuta, ez da, eta binda, ez da. Bai. Batasun horren bila edo, kontraion estrategia bat ez da zuk izan dezun osasun edo ongi bizitze horren parte bat eskaintzia gu gure bidea jorratzien aldia nik zuetan dezko frenatzeula dakaten ondasun edo ongitzate egoera hori galtzia. Batasun horren alde hori freno handi bada, zuk talde horreiz ezate jozu. Ze salto abstraktu eman berdu hori izorratuko geha, galduko dezuen erazuna, eta geho etorriko da. Ez nik ez dut uste, nik uste. Ongizate hori lehenengo dudan jarriko nuke. Karo, ongizatea neurtzen badugu, behar bada, karteraren tamainuz, eta hori be gerota gitxiago, hori be gerota gutxiago, eta gerota gutxiago ganera menpean jarretzen badu. Bai, ongizate hori be bai, noski, nik ez dio inoz ukatuko aberastasunenaz anarkista raro bat, anarkista bakarrik genua esaten, zeberak izango ni bez, ez da, anarkistak ez dire bez. Baina nago aberastasunaren kontra. Nik gure dut Euskal Herri aberatzago bat, gehuka baina. Bai, hemen konbentzitu biak garana da, gure semearen etorkizunai, diruaren alderetik baita edo nahi baduzu, ongizate materialaren alderetik bai, askatasunarekin lotuta dagoela. Ez direla bi gauze esaten duten moduen askok eta askok errebistatan erakortzen den liberazion nazional y social. Ez da, hori txorrada bata. Hemen gure askatasunak dakar berdintasun gehiago, dakar aberastasun material gehiago, eta ongi izate askoz gehiago. Eta ongi izatea espada ganera materiala, eta zuzen duzu hori batzuri atzera botatzen dira. Bueno, norartino dauen bat korrompiduta ez daki. Bai, jente asko bere jakin gabe ez da ondo bizi, Zenik irakurtzen dut batzutan periodikoetan eta irakurtzen dut emeko depresioak eta direla. Ez dakit, ugari, Espainian ematen dina baino gehiago, eta Espainiako herri eneko zapalduta dago, ez da, Eta hemen dauen problemak drogarekin eta alkoholarekin eta izan dire ikeragarriak, Eta ez ganera, beste batzuk izan dira, ezke Nueva Yorken memoten dira, baina Goibar eta Nueva York ez direko izabera. Nueva Yorken jente marginal aspira bizida, baina Goibar da baserri eta herri bat, Seguru Espainian barnean ez dozule topatzen norango herririk, Eta zidan, uste bai garala ikeragarrizko aurreratuta izan egon gareno. Eta umeak ez ekartzean pentsezu lehen esan dutena. Hala, ume gabeko herri bat da ongi izatearen eredu bat, zer da ongi izatea? Ez hori definitu behar dugu. Ganean niri ongi izatea trampa bat iruditzen zait beti, zoriontasuna bezala, zoriontasuna ez dakit zer da.
nik nahi dut nire buruaren jabe izan. Hori zain, idearik importantena, eta zoriontasuna, eta ongizatea, ongizatea batzu deitzen diote, hori marse perapesan zegoen, ez da, ezin dela, poltsikoen dekozun diruaren arabera zailkatu bezantia, ez da. Bueno, ez dakit esplikatu bat dizut zer, edozen modutan, positibo nahi nuen esan, eta esan ongizatea askatasunarekin haundia gotu ingo dela, eta inola ere ez gutxitu, gutxiatzeko ez genuke borrokarik egin. Zerbait nahi zen dune jarraitu, ez? Bueno, ematen du bide parlamentarioen muga hori izan dela, ez? Beti, areri joan... Bueno, horren muga da hori, bai, badakizu non oinarritzen da hori. Pentsatzen dut, parkatu oinarritzen da, ez dutelako sinistu, ez parlamentarioa, eta ez besteo, herri honetan, ez dute sinistu. Ez dute pentsatu inoiz herri honet dekola inder neikorik areri hori aurre egiteko. Eta zer gertatzen da hori pentsatzen denean? Gertatzen da gauze erraza. Inderrik ez dekozunean bestia inbia duzu konbentzidu, seduzidu deitu zioten batek. Esan zion, Espainiatarrak seduzidu egin dituko, ez da? Nolak esan zuen, Imazek. Aiozu. Ze, klaro, zuk espadeko zu inderrik ezin diozu bestiari behartu. Orduen zer ingo diozu. Osea, bihurtzen duzu politika etikan. Nahi diozu konbentzidu, nahi diozu... Eta berdin gertatzen da, eta hori sarretan asko entzun dut, ezta? Hemen ez dagoela herria eta herria egin behar dara. Eta orduen eiterako hori parlamenten bitartez lortu transferentzi bat edo beste, eta orduen herri sortzen da. Eta besteak ere, pentsatzen dute, ekintza izugarri batzuk eginez, herria piztu ingo dara. Zer suposatzen du herri piztu behar duela? Ez dutela, herria dagoela siniste. Eta horren herria indiara piztu, indartu. Eta jente askok esaten dutzu hemen ikeragarrizko aurrerapena izan duela euskal herritasunak edo nazionalismo euskaldunak etaren ekintzeari esker. Nik hori ez dut inola erantzien. Alderantziz. Egin duena da ahuldu. Euskal indarra eta euskal nazionalismo ahuldu. Bai batzuk parlamentuarekin eta bai besteak beste ekintzarekin. Ze beraiek danak, batak eta besteak, Euskal Herririk espalea egongo beraiek jaio arte moduen ematen dute. Ematen dute, gu etorri arte hemen ez da egon ezer, bai guk egin dugu ez dakiz zer. Berai dire ni bezala euskotarren semea da. Eta 1500 eta 1200ean ja borrokan egiten gendun Espainiaren kontra. Eta existitzen gara 10. mendetikona. Edo 9. bukaeran mendetikona. Osea, euskal nazionalismoa, euskal herritasuna edo hori ez da atzoko gauze. Existitzen dira politikoki, esan nahi dezu. Politikoki eta sozialki. Eta sozialki, baita. Gure estado izan dugu, eta gaur baino importanteago izan gara, eta dugu gure kultura. Eta euskera ez da atzokoa, ez da ikastola sortu zenetik honakoa bez, askor behurrerakoa da. Eta guk inderra, 1978an ukin gendun inder izugarri bat. Hemen herriak ukingo bazuen gidari politiko inteligente bat, gaurko gara independiente, batek esan guztia, bai, independienteak. Ze Franco oian hilzala askok esaten dute, bai egia da. Ez zuen inok borroka bitartez Franco kendu bere boteretik. Franco kukin zuen problema bat. Ekonomia aldaketak, sekarren Europaren batasunaia, beren astapena pintzat hasita zeuden. Merkado komuna beharrezkoa zen. Ekonomia espainola krisis izugarri baten barnean zegoen sartuta, harrapatuta, urten ezinik, pentsezu zer gertatu zitzaion Errusiari, ekonomia duen garrantziak, zentzu horretan. Krisis ekonomiko batek, deko borroka armatuaren bezain garrantzia estatu bat botatzeko. Espainia zegoen ekonomian ja aurrera egin ezinik, behar zuen ja merkadu askoz handiago bat, behar zuen inbertsio atzerretarra, behar zuen heziketan
eta unibertsitatean eta investigazioan eta aurrerapen izugarri bat, eta horrek bakar esan posible merkado komun horren barruan sartuta. Bai horti eskatzen zioten, formula utza basan beberdin zain, eskatzen zioten demokratizatzea, label demokratiko bat. Eta horregatik frankismoaren barneko jentea izan zen, trantzizio hori antolatu, prestatu eta garen zuena. Eta kanpoan zegoen jentea, sistemaren kanpoan zegoen jentea, ikusten zuen ez eukala indarran dirik. Ze Franco, beren desarrollo ekonomikokin eta lortu zuen jentea 600-a, eta, bueno, dana esplikatzen bai, lehiko ondo bizitzea eta bere alde jente asko zegoen. Horrik ez eukaten indarrik. Zuek gaztea zarete, bai, eta hemen dauzen batzuk ezagutu dute, zer zan PSOE hemen, Nik Enrique Mujica ezagutu nuen, eta zegoen bakarrik Gipuzkoan. Eta Bizkaian beste 3-4 langile nabalean, eta puntu. Eta Universidade de Madrilen begondan hau, eta banekin zer zeukaten. Hori dire, sistemak ero fabrikatu dituen partidu batzuk. Eta horrik eman zioten onespena. Eta lortu zuten label demokratiko hori zeinen bitartez desiatzen zeuden horretarako Europako beste estatu batzuk, ez da, fascista tarte, Espainia hor sartzeko. Guk garaiaretan ukin gendun gure eskuan label demokratiko hori emonez izatea Espainia. Eta bakarrik izango zen nahikoa, nik asko miresten duten persona batek izan zuen bezala, Hondartzara joanez. Hemen urbildeko guganera, zinen urrinera joan beharrik ez. Hondartzara joanez. Hemen posible izango zen abstentzio izugarri. Uneko euna espadot esaten, esakera batek zagoz, badakit bat joango zala, bueno, ez da asunta. Horrekin, Espainiak ez zuen jan lortuko label demokratiko hori. Ez zuen lortuko. Batzuk esaten dute, bai, eske bidaliko zuten, ez dakize armada hori, Brunete, erakorazado Brunete, ez dakize izenen baten diaten, ez? Bai, bat zeuden hemen, hori ez da bialdu biharra, hori hemen egon zan orduen, kuartelak hemen eusen, eta gaur hemen jarraitzen dute baita. Hemen ez dire, inola ere urten. Eta guk hori posible ingo gendun, sufridu beharko gendun, noski, posible zan igual atzerakada bat egitea Espainian eta militarra gero agintean jartzea, zenbet denpora erango zuten. Beraiek izan baziren horren iniziatiba zeukatena, ezin ezingo zuten iraun, hile batzuk, bete berdin zait, azkenean ekonomiaren biarrizadak berak barriro bueltatuko zuen egoera berbera da, eta guk posizio berbera hartuz, lortuko gendun. Beitu, nola lortu duten, Espainia baino ejertzitu askoz behandiagoa, okitu Rusiak eta Lituania, Letonia, Estonia. Askatasuna lortu dute. Koste sozial gutxikin lortuko gendun orduan. Gaur egun, lortu nahi badugu, askoz be koste sozial handiagoa ordaindu beharko dugu. Askoz be handiagoa. Ze, Espainiako sistema honek legitimazio handi bat hartu du, eta neurri handi batean guk legitimatu dugu. Guk, nik ezuk, hemeko partidu politikoak, papel hori ematen dutenak, urtero, hori gari dira, legitimatzen Estado Espainola. Eta oso polita da esaldi bat, hemen dagoena bai, konturatu beharko lirateke, boto horren bitartez, ari dira fabrikatzen armak, zeinen bidez gero beraiek hilak izan diren sarri batzutan eta kartzelanatuak eta bai. Bueno, ez dakit esplikatu badot. Zergaitik ez duzu irakurtzen testu hori? Bai, igual ez dut aurkituko. Polita da, bai, oin. Ez que beste biek, ja, bada espadan ekarri ditut markatuta horri batekin, bai, hori. Ez bitzalde asko kostatuko, bai, jartzen az nervioso bero eta eskotan fritzen, seguro, beti ifeklatzen zain. Zerbait aurkitu nahi dudanean, askotan ez da, errezetare bai, ez da? Eta, bueno, zein bide, bueno, hemen ez da, jakin izan bagendu, edo jakin izan bazu norbaitek, edo Josebak, jorratuko zen, baina askotan da errorea
ikustia, ez da? Bueno, akatsak egin ditugu, ez da? Ba, bueno, hasi gaitezen ez akats horiek egiten, ez da? Ez da bila behar dugu. Bai. Halakoak, ez? Eta nik esango banuke zer egin berdan, berdin jarraituko genuke. Baina, ala eta guzti zeren hori esan honetan, erroreak eta horietan bai noski. Baina, ez zaigu nahiko, nahi behintzat ez zain nahiko. Zeren, zuk esan dezun garai horretan, 60 hamarkadan, hor ere eman zan, hori esan honuke nik, halako berpiste moduko bat edo euskal gintzan, ez da? Zentsu askotan, ez da? Eta ala ere esan nahikoa izan, ez da? Izan zan... Esan dizut, niretzako non egondan falloa, gidaritza politiko batetan. Klase politikoa, derrigorrez behar dana herri bat aurre ateatzeko, Baina, ez hain nahiko hori, nik uste. Zeren, hor badago aita esaera bat, ez dakin oraino egitaskoan izango da, baina gizarte bakoitzak ditu, merezi ditu... Bai, ulertzen dizut, eta bihar bada hor... Hori ere bai, baina ez bakarriko. Ukin dezakuzu arrazoi pizka bat. Hori da, ez bakarriko. Ez dut hori ukatzen. Gaur egun nabarmen ganea ikusten dut. Eta momentu horretan, bai, herriek nahi espalu, esan hori gertatuko, noski. Horretan dekozu arrazoia. Hala, herria esan egon momentu horretan egin zuena baino urrina joateko aurkitzen badu klase politiko batek eskatzen diona herriari. Hori nahi nuen esan. Hori nahi nuen esan, noski. Baina nahi eta esan... Bai. Errua danokota behar dugu, eta herria berak ere bere autokritika egin behar dugu. Azkenean, herriateko azken hitza. Berak nahi duelako daude. Politikariak, ez bakarrik bertakoak, Espainiakoak, bai. Herriak espaluke nahi izango, hori da liburu bat oso interesantea, zaten duena denak gu, zapalduta bizigaren guztiek nahi dugulako bizigarora. Eta oso pentsamentu sakona eta interesgarria da. Izango dut liburu eta dana, Le Boetie contra el uno. Le Boetie deko izena. Etienne Le Boetie. Contra el uno. Eta hori gaur egun oso aztertu izan da, berak, ez dakit 21 urtegaz idatzi zuen liburu hori, gero Montesquieu beste batek, beste idazle frantziar famatu batek atera zuen, berak eskuen publikatuta dana, eta gaur egun politikari edo politologo honenak ari dira aztertzen eta ikusten arrazoi pizka bat. Lehen esan duguna, nola guk zapaltzen gure errua da gure zapalkuntza neurri handi batean, ez da? Bagenuke nahi izango zapalduk izan, ez ginetek izango. Hori da, neurriren batean. Bai. Hauteskunde buruz nahi duzuke galdeu. Ados nago, izan dit, plantatu dituzun bi bideo horiek ez duela ezertako balio esatezunean. Baina bain, egunera egaitzeiten datozen hauteskundean municipalan inguruan, batasunak aurkezte edukikon, etak zein godun. Eta niri hitz ezain, ez da espainolak edo jarritako hauteskunde batzuk izan, bai ez herritako hauteskundeak garrantzitsua diala parte hartu eta botere maila bat lortzeko, herritan botere bat lortzeko, gero batasun hori lortzeko bidean, diru bat eukitzeko, infrastruktura bat eukitzeko, ezakit hau bezalako hitzaldiak antolatzeko lekuak eukitzeko, ordaindu ahal izateko, nahiko nizuke aldetu hori. Hala ikustezun datozen hauteskunde hauek... Galdera oso konkretoa denez ez dizut erantzungo konkretoa, ez dutelako nahi, ez da, bai edozen motuan arrazoia, batean hori, bitu, hauteskundeen arazoa, beste edozein arazo politiko bezala, arazo konkretua da, guztiz praktikoa. Ezin da filosofiaren bitartez erabaki, inoz. Ezin da inoz filosofiaren bitartez erabaki, ze filosofiak edo beste zientzia, edozein zientziak ematen dizkigu printzipio orokor batzuk, bai hori printzipio orokorrak ezin dira inoiz kasu konkretu baten aurrean receta infalible bezala erabili eta aplikatu ze orduen seguru okerroa zela, ez da. Orduen, hauteskunden arazoa, gero bereiztu da zuk oso ondo bereiztu duzu moduen hauteskunde orokorrak, Espainiako parlamenturako,
eta bar, udaletxetarako, edo auskalo beste leku batzutan ematen diren bezalakoak, edo abar, ezta. Orduen horrek gauzek, naiz eta gaur bere ideologia eta hori pizka bat gainditua bezala egon bai estratega bezala ezin zaiona inola ere ukatu beren garrantzia izugarria, ezta? Leninek, ezta? Arrakasta izan zuen, beraz, ikusten da, estratega bezala oso nasala, ezta? Bi izen aipatzen ditu nire sarritan, eta dira Lenin eta gurea izin zana Loiolako Inazio, ezta? Bueno, gure artean jaio zena. Gurea, ezta? Hori biek, norbaitek esan zidan behin baino gehiagotan zan arpekin ere antza badaukatela, zerbait. Biek esan dire estratega onak, ezta? Jakin dute arrakasta izaten, pentseizu Loiolak, ezta? Ze izugarri garrantziak zuen, kontrareforma guztiak idatu zuen gazterak, eta abar, ezta? Eta Leninek zuen irauntzari zuen, ezta? Leninek esan zuen politikan bakarri pari duela análisis concreto de la situación concreta, ¿está? Principioak aiztu behar dire, ez. Principioak beti kontutan hartu behar dire, ¿está? Por ejemplo, zein da principio bat, indarrak fisikoa, nik aipatu duana niretzak hori principio baztertu ezin bata, ez da nola esplika. Gertzen da, indar fisiko hori egin gabe guk ezin dugu inoiz arerioa gainditu. Baina, hauteskunde bat zutara joatea, danak harturik, gauze taktiko bada. Eta taktikoak alderdi batek edo movimiento batek edo momentu batean ikusi behar du ia bere helburua lortzeko botere gehiago ematen dion horrek, ala ez, dakit esplikatzen. Eta hori eurretik jakitea ez da erreza. Nik hauteskundetara espanaz joan inoiz, ez da nire printzipioak esaten didalako ez zuzara euskalduna, euskotarra, hobeto santa, ez da, edo Naparra, edo Nafarrako estatuko kide bat, ez da, ez dugu hori aipatu, bai aipatzeko bai, ez da. Eta beraz, beste estatu batetako hauteskundetara, beste estatu batek antolatutako hauteskundetara ezin zara inoz presentatu. Hori zinguruteke printzipio bat onartzen dudan, erlertzen zuen. Frantziar bat ezin da, PNV-ko batek esaten zian, bai, ezin da Espainiako hauteskundetan presentatu, ez duzu, espadugun hasten danak, esan dute, Frantzian jaioa, bai, Espainiatarra hiritarra ezin behar deu, zensuan jarrita egon behar deu, eta hiritartasuna irabazteko meritu batzuk behar dituzu, ez da, herri bakotxak ipite ditu bereak, ez da, bide ditu bereak, eskondu bertako batekin, 10 urte eraman, edo izan nahi famatuak omen izaiola behar Parisena daramatenak, dedikatu dire 40 urtetan herria desanimatzen, herria ahultzen, herriari indargabetzen, eta geur ikusten dugu herria eta ez diogu ikusten behar bada kapasitate indargabe, beraiek izan dira kolaboradoreak hori lortzen, berdin izaten danean, zergatik hitz egingo dugu euskeraz, euneko zenbat, Euskal Herrian zenbatek egiten dute euskeraz, euneko 30, demagun, euneko 30. Euneko 30 hizkuntza bat, euneko 30 bakarrik hitz egiten badute, ez du merezi dukena. Klaro, dedikatu dira 500 urte hori lortzen, ez dakit esplikatzen ez. Eta lortu dutenean dinaute behitu. Orain 500 urte euskera egiten zen euneko 90 egiten zuen. Baina gaur euneko 30, klaro. Horreri ditzen da profeziaz autokumplida, zuk profezitan duzu guze bat, saiatzen zara zure indar guzti pindu duzu hori lortzen, eta azkenean efektibamente lortzen da. Osea, gaur egun zurekin batera, nahi duzunean, aztertu inbiarko litzateke, bueno, ni izango banitz talde politiko batetakoa naizen ez bai. Bai, aber, noski, noraino, hauteskundetan joan behar dagoen geu, lortzeko zuk izan dituzun geuzek adibidez, ez da oso interesantiak izan dira danak, ez da, edo ez, ez da, aber, zer irabazten dugun eta zer galtzen dugun, osea, hori ez da, printzipioarekin ez deko zer ikusirik, baizik eta gauze taktiko batekin. Ara, edozin modutan, joan edo ez joan, printzipioak inoiz astu gara. Azken finean, guk askatasuna bakarrik lortuko dugula Espainiako hauteskundeari uko eginda. Noiz edo, non, edo mundu batean, berean kontra indarra erabilita. Ez dakit esplikatzen ez.
eta hori aiztuten baduzu, hasten bazara sinisten hauteskunde horietan, pentsatzen baduzu horti misteriosoki boterea ateratzen dela, eta hori ere bazi askero boteretsu zara da. Orduen, printzipioan kontra zoaz. Orduen konturatzen zara, aiztuten dozu, hauteskundeak daudela jarrita boterea duenakaiti, berak jartzen dituela, bera boterean mantentzeko. Ez zuk irabazi dezazu. Berak pentsatuko baluke hauteskundeak beren kontra jarri daitezkela, kendu ingo dituzu. Ez dakit esplikatzen. Hauteskundeak danak dire, boterean daudenak jartzen dituen mekanismo batzuk beren boterean mantendu edo iraun dezan. Baina jentea sinisten du hauteskundeetan gauze magiko bat baliz duzela. Zuzabiz, bueno, hor sartuta tragiekin. Hor bat, eta iban papereta sartzen eta horti ateatzen dela ja, ez dakit ze salvazioa, ez dakit esplikatzen badot ondo, ez da. Hala, beste erabatera, hori diskuti dugarria da beti, ez dakit nuna taktika moduen, ez da, bai inoz aiztute zentzut diren printzipio. Azten basara sinesten horretan ja galdu zuz printzipioak, orduen horrek irentziten zaitu, berak irentziten zaitu. Eta bukatzen duzu esan ez, estatuazetako behar dugu, lortzen da, lortzen dugu transferentzitxu bat, biarrobestetxu bat, eta ondo dijo hauzea, eta hori bakarritua Euskal Herriaren desagerpenera eramaten duen bide bat. Bai, joatea edo joatea da hauzet taktiko bat. Eta ez teko zer ikusirik printzipioakin printzipioz, taktikoa den neurriak, ez da. Bai. Indarra aldarrikatu duzu, eta orduan hor, nuko katen dezu adibidez desobedientzia? Indarran artean, noski. Desobedientzia da indar importante bat. Eta grebak, eta manifestaldiak, eta abar, ez dut zer ukatzen. Baina zu planteatu duzu, eta hori da politikarien zer egina, noiz da oso importantia, ez da edosin momentu ez da egokia. Non bebai, ez da, zeintzuk diren zu garailatera zenezaken alorrak, ez da, eta zeinetan zara galtzaile, hori guzti hori politikari profesional baten jakindurian eta suelduan daude, ez da, egon beharko lirateke. Ze hori ja Biblia berakusten digu, ez da, ez dakit Josuek edo agindu zuen eguzkia paratzea, ze komeni zitzaion egunez borrokatzea gubez egin beharrean, ez da, bueno, adibide balio digu ikusteko noiz, ez da, ze alorretan, ez da, alor horretan ez teko zer egin, ze bera da, keragarria handi eta potentea, nien kamionaz beste honetan, ez da, guk ukinduguz gure abantaila handiek, ez da, kanprodeko mobilizatzeko kapasitate bat, batez ere ukinduguna izugarria, ez da, hori importantea da. Espainiadarrak ez dutela auki, gero eta gehiago daukate horretaz bai, ez da, orain arte, Espainiaren aldeko mobilizazio bat Euskal Herrian nola egin liteken orain 40 urte. Zinezkoa zan. Eta guk egin genezaken, egunero nahi genuen, komentzekun momentu guztietan. Hemen aipatu ditut batzuk, ez da, urbi, ez da, berriguna batzuk, eta abar, ez da. Marcha la libertad. Bai, marcha la libertad orain dik, ez da, bai, ez da. Osan, kapasidade okin dugu. Baina ondino daukaguz, eta ekuguz tresna, beste tresna bat. Bide hortatik, zertu dezu agian, ez dakit instituzioak, ez batzuk errikatu eskundea, instituzioen aurka joan, behar bada, estatutu autonomiko, estatutuen aurka ez onartu, eta herria, borroka, esan dugu bezala, desobedientzia, eraman, nola baita, legalismo hauen algoki. Bai, noski. Legalismo kontu den hartu bai. Horrek ez dugu izan gure ezin dozula aprobetsatu, hauteskundea bezala legalismo batzuk bai, komeni bai atzuz. Bai zuk, tekozu zure bidea. Eta zure bidea da, hortik ateko bide bat, txaskatasuna nahi baduzu, hortik aten da zu. Hori da, printzipio mailan, gero, taktika mailan, hori ikusi behar duzu, norartino legalidadea aprobetsatu dezakezun, ez da, Zu, ezara legalidade espainola delako hori mespreziatuko zuri komeni baiatzen momentu batetan, ez dakit nola esplikatu, hori da tontoan egitea, ez da, hori da, ez dakit duango mesias sentsazio bat dukitea, edo, ez da, komeni basaizu, era hori. Egon da hemen horako jentia, ez da.
Hori, jueza horrek dira espainolak eta nire naz defendatuko eta atera zenezaken arazo horretan behintzat, igual garaile, ez da, segaitik ez. Zuk erabili duzu, zuri konbeniatzen guztia, ez da. Baina noski, bidea zurea asmatuta dago horrek guztien. Hori apurtzeko dago pentsatuta. Baina apurtzeko apurtu zenzake kanpoti, barruti, hori da politikarien zerekin, ez da. Eta hori da guri faltatu izan zaigun haulango politikariak edo klase politiko bat, ez da. Kapaz da da. Eta zuk, estrategia politiko baten beharra esatezen du, indardanak batze aldea, non mugimendu ezberdinak elikatuko guen askatasun nahi hori eta estrategia hori, baina estrategia hori zenek lideratuko luke. Eske, badirudi jartze deula politikaren baitan dana, eta nik ikustet, hauteskundeta jute beha, baina ez dakit, estrategia komun hori ez da honez, ez dakit PNV-ko botante bat zer botatzea di joan, ez dut uste bere helburu nagusin Euskal Herriko askatasuna da honik. Eta orduan, beste batzutan igual bai, ez da? Orduan ez dakit, politikak behar lideratu beharko luken hori, herritik sortu beharko luken mugimendu bat, nun lidergorren lekuku hartuko luken, nola ikustezu hori? Nik gaur pentsatzen dut, herriekin behar ditura alegin guztien berengandik sortzeko hori. Hora, bariteke alegin horrietan beraiek aldatzea, baina, bueno, azkenean ez gara izango gure onerako izango dugu kabroi horiek orain be, baina, bueno, azken finean, egiten badute zuk nahi dozuna, gertatuta leku batzutan, ez? Nik uste dut hor Rusiatik askatu diren herri batzuk bere hor agintari batzuk direla Rusiaren kolaboratzaile kasi izandako batzuk, ez da, aprobetxetan dutena momentua, baina, bueno, hori, baina, herriek espadu hori egiten, eta espada saiatzen bera exigitzen hori, beraiek nik ez dut ikusten aldatzeko gai direnik. Behartuta bakarrik ingo lirateke, edo modutan. Beraz, zuk esan duzun, bigarren bidea aurkituko nuke, aukeratuko nuke, lidergori herritik sortzen saiatu. Zer lidergori beharrezkoa da. Eta herriek beti ukin behar du kontua, lidergori berak kontrolatzea alduen neurrian. Zer lidergo bat sortzen den momentutik, partio politikoa sortzen den momentutik, hor, bi gorputz politiko daude, bat herria eta bestea herriaren alde egiten duena esaten duen hori. Eta horreteko tentaldi berezko bat, bere izaeran dagoena, bere interes propioak defendatzeko eta herriarenak alde batera guztu. Horregite herria ezin da inoiz guztiz beraien eskuetan utzi. Beti ze hori gertatu da, bere itxeten baduzu, azkenean beraiek horretaz pentsatzen nahi da, eta edozein gobierno eta edozein estadu, ez da, hori Rousseau, kontrato sozial, 3. kapituluan irakurri da, ez da zelan gobierno bat sortzen da, bi gorputz politiko. Gobernu bateko, bai, gobernu bezala herriaren ardura duela, bai, deko bere ardura propioa baita, bere borondate partikularra, borondate orokorrez aparte. Eta borondate partikular hori berena, berena, beren interes propioak defendatzeko joera handi bat dauka. Hor da un libro importante bat, eta kasi dala Biblia bat, politika mailan, inok ez du lankatzen dala Robert Mitchell, aleman bat, uste dut dala, partio politikoari buruz hitz egiten du, eta erakusten du nola partio politikoa bihurtzen diren azkenean diktadura batzuk dara, goiti bera antolatutakoak, eta bera egin nahi duten egiten dute. Ara, hori, ez deiten gertu herria kontua. Bide parlamentarioan ere gertatzen da, Bai, Daniel. Ez que parlamentaria partio politikako kidea dire. Danak. Tentaldi hori gutxi jokin ere sortzen dala. Nola? Tentaldi hori gutxi jokin ere sortzen dala. Bai. Sortu daiteke boterea, osea, beraiek bakarrik ezin lukete sortu. Agertu bia dire norbaiten ordezkari balida bezala. Ze bestela, beraiek ezin dute zer egin. 3 personak ez dute inoz zer egiten. Beraiek 3 izango dire edo 5 edo 6 bai egingo dute berba Euskal Herriaren izenean, edo herriaren izenean, norbaiten izenean. Gauze bat da esatea, egiten dutela eta beste ez bat da egitea. Hor dau, tarte hori oso importantia da. 3 persona juntatu zarete eta zer, izteko zuen. Ego zuen beste maila batetan, ego zuen trampa bat, edo ez bai, politikan ezin da, funtzionatu horrean. Politikan individuak ez deko garrantzik. Edo garrantzi gutxi. Hor sujetua dire kolektiboa.
Eta premisa nagusi bezala, zuke zein jarriko zenuke estrategia politikotan Euskal Herrian askatasuna, hemen kulturak eta nazioak eta estatuak eta erlijioak gainditzeituna, igual giza eskubideen kontua da. Orduan, guk, gure askatasuna lortzekotan, ez dakit, gure askatasuna, Euskal Herrian askatasuna jarri berdeun, eskubideen kontua, nik uste batzeko, elkar batzeko, askoz igual hobeto dala eskubideen kontua zehatzia, helburu bezala jartzia, eta eskubidek, herri aske batek, individu eskubide gehiago azkan individu batzuk eman guzkigu, dudigabe. Eta igual, ez dakit, herri honen askatasunan gainetik jartzen baldin bada eskubide kontua, gu egingo baitu eskubidetan aberatsago herri aske batek, eta jo etorri leike igual hortik bera herri honen askatasuneako bilia, ez dakit hori nola ikusten zuen. Ulertzen dut, da galdera oso importantea, oso gaurkoa da. Nik edatzi dut artikulu bat, pasake, bezala zure pazientzia ekartzen zaitu edo batzun igual ezagutzen hauelako, edo estela nire entzutek itxik entzuten dira. Idatzi dut horretaz artikulu bat, esanez, kritikatuz orain egin diran manifestaldiak. Todos los derechos para todos y todas. Para ver todos se pinten todas oin, eza peligrosoa. Berbain behar da horrela, ez da? Noski ni bakomen alde dago, hizkuntza bizata asko gustatzen. Beti baskoz ibaskas eta ez dakiz zer, eta ez dakiz zer, baskaz bakarrik izan eta sartzen gara buru bai hor barruan. Jazta. Baina, simplifikatzeko. Baina, bi manifestaldi bat, Donostian eta besteak Bilbon, ez da? Non dago hor gakoa? Zango zu nire iritsia. Iritsi bat da. Zuek egon zintezke lanok nire kontuta. Esan dizuetan era, konbentzitzen bano zuen alde egon ganaz. Eta zuekin batera duzun lekutera egoteko. Baina, eskubideak daude danak, eskubide individualak zuk esaten zen nuenak orain, ez da? Bizitza eskubidea, pisu betukiteko eskubidea, eskolarizatzeko, semiak eskolarizatzeko eskubidea. Eskubideak danak dauz baldintzatuta aurre eskubide batetik. Dala askatasuna, edo beste era batera deituta, derecho de libre disposición, edo derecho de autodeterminación. Eskubide hori ez dekozun artean, eta eskubide hori da askatasuna, beste eskubiderik ez dekozu bata ez. Zure eskubide individual guztiek dire Espainiako estatuak bermatzen dituen eskubide. Eta espainol bezala dekozu zen eskubidea. Beraz, euskaldu bezala ez dekozu bata ez. Hombre, herria absolutukin da, herria esitzen den artean, igual, borroka batetan batek nahi zaitu hil, eta igual zure lagunen defendatzen zaitu, euskalduna direlako, eta hori gut esan bestera batera ulertzeko, edo esan Euskal Herriak badeko botere pizka bat, eta zer modu batean bere botere erabiltzen du gure eskubidea defendatzeko, ez dakit nolaz. Baina eskubide guzti horrek dire askatasunaren ondorio. Zu, individu bezala, okiko dituzu eskubideak, eskubide kolektibo hori dekozun neurria. Eta berak bermatzen dituelako. Ez badekozu autodeterminatzeko eskubiderik, ez dekozu inolako eskubide individual. Ezin dela separatu eskubide individualak eta kolektiboak. Ez da banatzen. Eskubide dire, estatuak onartzen dituenak eskubide direla. Eta ez besterik. Badaude beste pentsakera batzuk, zer esango dizunik. Batzuk pentsatzen dute, gu eskubideakin jaiotzen garala, ogi batekin jaiotzen gara moduen besapean, ogi bezala, eskubide batzuk. Eta nikotela eskubidea, bizitzako eskubidea. Eta horrek, espadeko zu bermerik horrek eskubideentzako, zer bali dute eskubide horiek. Ez dakit, badeko zu, horrektan sinisteko ganera, sinistu behar duzu jainko bat edo dagoela, eta sinistu zenezake, bai horrek politikarekin ez deko zeriko zeri. Parte da, ez dakit, parte da. Politikan, eskubideak dire, estatuak konstituzioan edo bere legedian idazten dituena. Beraz, eskubide horrik eukitzeko estatu bat izan behar duzu. Eta estatu bat izateko askatasunak behar duzu. Soberano izan behar. Ez dakit esplikatu dizu. Ez dago eskubide individualikoa. Eskubide horri estatuak oso errez errekuperatzen ditu eta egiten die
onartzen ditu, oso erreza. Eskubide individuala diren neurrian estatuari ez dira kalterik egiten. Estatu batek behar duena dire individu hutzak. Individua pa daude eskubide guztiek, horrek, homosexualantzako eskubide, Espainia da aurrera, beste antzako eskubide, beste antzako, eta ondo dago, nik ez dut Espainiatara diren neurrian, ez da, guk eskatu dugu eskubideak homosexual euskaldunitzako. Igual bingo dute berezitasunen bat. Euskalo, ez dire Espainiatarren berdina, ez da. Nabil txantzetan bakarrik. Baina eskubideak individualak estatuari beti datorski ondo. Estatua pakarrik onartzen du. Kolektiboa bera. Eta beste guztik individua. Ez duen onartzen da hor tartean beste herri bat edo beste kolektibo bat estatuari aurre egin dezaiok edana. Ez da genula esan. Estatua beti izin da individuaren aldeko. Ze komunitatea estatua bera da. Eta orduen, klaro, individuak estatua behar du, eta estatuak individuak behar ditu, bakar. Eta ez talde kolektiboak zaizkio gustatzen. Eta kit esplikatu bat. Bai, esan nahi nizun violentzia hori gaur indar fiziko erabili ezu beste bat entzun dizut violentzia erabiltzia. Violentzia hori sortzekotan, nik esaten nahi nuen esan, eskubideak eta ezkerran batasunetik baino, erresago etorri liteke da, eskubideen kontutik, eta esan, Euskal Herri honek aske izan behar du, ze hor dugu pertsona askeaduak egingo gaitu. Igual, bide hortatik errexo dala, batzia esan nahi nuen, ezkerda eskubila eta... Bai, ezkerrarek omen izaio Euskal Herri aski izatea, eskubaio bai, guazen batzen. Bai. Guazen batzen Euskal Herrien askatasunean. Bai, hortan arazoare bai bada, lehen esan duzu zatituta gaudela, ez? Bai. Eta bai aipatu duzu, alderdi politikoak edo representazio batek bere interes propioekin jokatu dezakela, eta bere baitan ditula interesia. Eta, bueno, premiazkoa edo premisa bezala jodeu, batu behar deula, Euskaldun. Garbi dauna da, interes ezberdinak, alderdi politiko buruzagin artean, interes ezberdinak dauden bitartean, bezakik hori lideratzeko, edo hori oztopatzeko, edo nahi duzu bezala. Azkenen, gehiengo bat bildu behar bat da, tresnak, berko ditugula, biltzen analizatzeko. Baiten inguno, nik garbi daukata askatasuna izan behar dula, baina hain kontzientzi reprimitua baldin mauzkago, eta hain astuta baldin mauzkago gauzak, nun baitetik hasi beharko dugu, gaur egunik eta praktikan pedagogia pizkateko biltzeko. Noski. Baina pauso taktiko bat izan daitezkela eskubideen defensa, edo hauteskunde batzutara jutea, edo ez dakik, ez? Bueno, ja izan dut, hauteskunde asuntoa da taktikoa, beste gauza batzuk izan daitezke taktikoa. Noski, guk batasun hori burutegan esan Euskal Herrian nahiko hori litzatekan beste kostatuko, nik uste dut jente gehiena sentitzen dela euskotarra, baina noski, partidu politiko horrek edo batasun hori lortzeko horrek esan behar die jenteari, langileari askatasun horrekin hobeto biziko direla. Eta greba bat eitea langilearen soldatak igoteko ondo egin dago. Eta beste gauza batzuk bai, ez da hori dana, eta ikastolak zabaltzea ondo dago, eta euskararen alde lan egitea ondo dago, hori guzti hori ondo dago, ara. Ipinten badituzte, partio politikoak, zuk esan dakoari uste dut eutzi nahi dio dara, ipinten badituzte, beren interes partikularra. Baina ez beraiek defendatzen dituzten partearenak, baizik eta berenak, talde, goi talde horren interes partikular. Beste danon edo herriaren interesaren aurretik horrek ari dira satitzen eta ez batzen. Horre satitzen ari dire. Edozin personak ipinten deuena izateko Euskal Herrien askatasuna lortzeko, izan behar da Euskal Herri ez dakiz emotatakoa. Horrek azkenean ez tegu egiten Euskal Herrien alde. Eta Euskalen alde espadu egiten badakigun horren alde egiten duen. Ipinten badu, baldintzatzen badu askatasuna, baldintzatzen badu beste adjetibo batekin, ipinten badio askatasun hitzari adjetibo bat, ja arriskoa dauka adjetiboa izena baino garrantzi gehiago hartzen joatea. Hori sarritan entzun denik Euskal Herrian. Euskal Herria bai, askatasuna bai, izin behar deu proletario. Izin behar deu, ez dakit,
esan ditzen da, eta kizen motatakoa. Lehen izaten zuten, izan da katoliko. Eta beden ez katoliko garenok, ez teko eskubideriko horretan jartzeko. Azten baduzu, ja, adjetibo bat jartzen, ja, somatzen ari da horre arrisku importante bat. Ze horrek zatitu egiten du. Horrek esaten du, Euskal Herria aski izateko, katoliko espada berari zailo importa. Berari orduen importa zaiona da katolizismoa, ez euskaltasuna. Beraz, bera Elisako kidea da, eta Elisako hiritarra, bai ez Euskal Herriko hiritarra, noski. Ze Elisa bestatu bat da, ez da, jakina, eta hiritarrak ditu, eta politikariak. Eta, klaro, batek katolizismo epinden badu, Euskal Herrian askatasunen baino ganetik, hori ez da euskatarra. Horrek izango lizake espainola. Bueno, azkenean espainola. Azken finean hemen, konkretuki oso ondo latzen puntuazio, azkenean espainola. Ze hori da azkenean egoten dana adjetibo horren atzean. Proletario horren atzean eta hau, eta beste egon dana beti da espainolismoa. Ez benetako internazionalismo hori eta beste historia. Barkatu, zerean ez nion adjetiboik jarri nahi askatasun hori, baina bai alde batetik aldarrikapenak egiteko estatu horren aurren, gure askatasun hori aldarrikatzeko batasun hori behar deuna, eta bestetik igual pentsa gelditudan gauza bat esan duzu luzegia izango zela hortan sartzea, gure desobedientzian bideotan edo gure soberania hori eraikitzen juteko minimo batzuk adostu beharko ditugu. Noski. Eta minimo horiek adosten, igual definitzen jun beharko dugu zer dan, minimo horiek estatu bat edo soberania hori. Oso galdera importantea da, eta erantzun nuke, ze ganerateko garrantzi izugarri bat bai jore. Ni pentsatzen dejetia dago aspartutia niri entzutea, baina bestela oso importantea. Eta nahi gauzu, geratzen basara, esplikatzen dizu nire iritsi, parkatu bateko zuarra zoia. Nahi dozu esatia zerbait horretaz? Bai. Ez que hor dago diskusio bat, eta nik horretan nuke sartu nahi izan. Minimo horrek dire pauso batzuk eman beharko liratekenak askatasunera heltzeko. Noski, Josebata ekintza arruntak, herri baten arazo bat dagoela eta herria defendatzea, herri konkreto hori, langile greba bat dagoela neurri batetan eta euskaldun langileak defendatzea, euskaldun langileak, nienaz hain maitakorra mundu guztien maitatzeko, ni horretan evangelioaren aldeko naiz eta amar al prójimo nahikoa, prójimo hori esan albokoa, prosa. Besteak ja burriñak dauzenak, ez da hemen Euskal Herrian horretan bizin gara, bueno, joder, beteta deko herria frailes, monjas, horretanak munduan alde lan egiten dutenak, bai beste batzuk bai, joan direnak ez dakit norango, borrokango, ez dakit zerango. Eta hemekoa etxekoa itxitak. Baina hori konforme. Eta horren gauz egin bide. Ikostora zabaltzen bada, eta horren alde baten batek oztopa jartzen baditu defendatzen badu, eta horri danak bat duten gaitu, eta beste. Hora, hemen politika sari garanez, zuk esan nahi duzuna da, pausu politiko batzuk eman litezken ala ez, ezta? Minimo batzuk, ezta? Minimo politiko batzuk. Zeinek hortik pasatuta gero, joango ginateken aurreratzen gure soberanariara askatasuna heltzeko, ezta? Bueno, nik hau hemen beste geuzetan baino dino gutxiago ez nuke nahi izan dogmatiko bat, diskutitzeko presnago. Nola, nire kasuan ez da zaila diskutitzea, ez teko dezer, galtzeko, beraz, diskutitutanik irebasi bakar egiten dut, ez da? Zaila bat jaki beste batzuri ulertzen dut, soldata honatek izenari eta horreri diskutitzea, ja da, arriskoan jartzea beste goz batzuk, nik ez dut ezer, arriskoan jartzea. Baina, minimo horrik, guk kokatu behar dugu beti konkretu izan, Espainiako estatuaren barnean gaudena. Estatu espainola niretzako da estatu totalitario bat. Estatu totalitaria, dekot garbi, bakarrik bi eratara bota daitekela. Edo gerra baten bitartez, edo desastre ekonomiko baten bitartez. Dala gerraren bezalako eragina duena. Ikusi da Rusian kasuan, estatu totalitario bat, eta nola eroridan krisi ekonomiko izugarri baten. Eta beste batzuk gerra baten ostean. Estatu totalitarioak ezin du bere osotasunaren zati garrantzi politiko bat duen bat utzi, galdu, ze badaki
horrek tekosan ondorioak direla berentzako izugarrizko kaltegarriak. Neiko gauze... Ze, Estado Espainolak guri usten bagaitu ona heltzea, berapadaki bere bukaera askoz bere hurbilago dagoena. Segur gara hor geratuko, baizik eta eurrengo dugu. Eta horrek ganera emango digula ikirugarrezko errestasuna osoa lortzeko gero. Esplikatzena zer esan nahi dudan, ez da? Momentu ez dut bukatu argudioa, baina, ez da? Orduan, hori Rousseau askotan aipatu dut, baina nire asko gustatzen zait, berbaiten du ebai zentzu berean, eta nik uste dut ondo interpretatzen dudala, naiz eta ez esan nahin garbi nik esan duten moduen, ez da... Baina, orduan zer gertatzen da. Berak ezin duela bera osotasun bata. Eta osotasun hori osorik mantendu behar du. Ze parte bat galtzen denean osotasuna galduten da. Eta badaki pausu hori zingo ditzatekela, beste pausu baten, urbilea eta gero osotasun. Eta defendatuko ditu Estado Espainolak eta frantzesak berdin, ez da? Estado totalitario guztiek azken odol tantaraino osotasun horretan mantentzea. Orduen guri zer gertatzen zaigu. Guk bide horretan pausu politiko importante bat emateko bai ez dela gure askatasuna oraindik, bai askatasuna eramango gaituena, egin behar dugu indar guztia jarri behar dugu funtzionamenduan. Zeberak indar guztia jarriko du hori lortu ez deigun. Osea, dana jarriko du. Baina indar guzti hori jarri behar badugu, eta berak indar guztia jarriko badu puntu hori ez lorrez dezagun, ez da askoz be inteligentia hoa dana eskatzea. Osoa eskatzea. Indar berbera erabili behar badu. Eta berak indar berbera ipiniko badu horren kontra. Dakielako ez dalako tontoa, daki herriepaino beto, beren bukaera dala hori ematea. Eta Espainiako Estatuaren historiak hori erakusten digu gainera. Ez da guiñoz prez, esertarako. Esertarako, esango izue, norbaitek nahi baduzue jarraitzea gaitik, bai baitu zelan lortu dugun, ez dugu lortu eserez, ez dakit nola esplikatu. Ez dugu lortu esertxerez. Eta ganera, osea, indar berbera ipini behar bada, hobeto da estatua eskatzea, ganera, gitxieu eskatzen denean, Estaduak gu engainatzeko aukera gehiago ditu. A ber, adibide bat ipiniko. Demagun, eskatzen duguna autonomia bat. Askatasuna osoa eskatu beharrean, estatu bat eskatu beharrean. Autonomia hitzaren bidez, engainatu dezake jentea askoz berrezau. Estatuarekin engainatu dezake, bai, estatu bat eskatzen bada baino. Askoz be, errekuperatzeko errezagoa da beraientzako autonomia hitza, bera, eta formula eta erakundea, estatua errekuperatzeko baino. Estatua be errekuperatu daiteke, holan begiratuta idealki, bai gaur ez da erreza horreindik. Ez da estatu bateko esan nahi bat, eta gauze batzuk, jode hori errekuperatzea da zaila, bai autonomia errekuperatu daiteke. Guk badekogu autonomia bat, bai ez da autonomia, bakarreta autonomia hitza. Eta hitza badakizu esan nahi asko dituela. Hitz batek esan nahi, bat, biru, lau, asko. Hizkuntzatara dedikatu duzuena zaretenok hori badakizu ondo, ez da? Mila bide errepikatzen den adibidea da Aliziarena, ez da? Junti-duntiri izan zionean harrituta, nola dinozuzuk hitz batek esan nahi asko dituela, ez da? Nola ditu esan, eta junti-dunti, zala askarra esan zion, bai. Importantea da, nork daukan espata. Espata daukanak berak esaten du, hitz horren esan nahia. Eta autonomia, guk ez teko gu. Gobernurik ez teko gu. Ez teko ez, hitza padeko guz. Bai, hitza horrek esan nahi dute, bera egin nahi dutena. Beraz, bi arrazoi ipinitu. Bata, indar berberen bia duguleta importanteana, beraz, dana eskatzea. Eta bigarrena, gitxiagoaz konformatuta, beraiek errezauen gainatu genezakela estadua eskatuta baino. Ez dakit, esplikatu izan bat. Gauzatxo bat esan bizute, Bai, ez da. Eskatu hitzarekin,
Estatuari eskatzea alper-alperrik da. Bai. Ez da eskatzea, da egitea. Eskatzea, esan dut, helburutzat jartzea gu, ez da? Zentzu horretan, eskatzea exigitzea. Oso ondo, bai. Arrazioa. Zer garrantzia dauka gaur egin guretzat Nafar estatuaren erreferentzia? Bueno, nik uste hori zutak izu gane, paino gehiago, egiten dira retorikoa ez da. Ni geuse horreri, bueno, ni bizkaitarra naiz. Ez dutuki Nafar referenti hori hain garbi beste batzuk ukindu zuen, edo batzuk ukinduten abintzat, zinetarrak eta bai, hori entzun nuen momentutik konbentzitu nindun berehala, ez da nik utopiar izan Nafarra estatuko enkidea izan ezela konbentzitzeko segundua baino gehiago. Eskotarra nahi zenez, baina hori historian zehar dago. Edo zen modutan, ze esango zen, nik uste dut behar bada hori eurretik behin behar zan geuse bat ala, bai esan egin, bai importante da estatu bat eskatzea, ez da? Politikoki eta orokorrean berbain eskero, prinsipio mailan, gupia duguna da estatu bat. Baina, klaro, Nafar estatua izin bada gure estatua, segaiti ez eskatu Nafar estatua, ez da? Ze hori taktikoki ere konbenigarria zaigu, ez da? Nafarrakin harremanak eta hobeagotzeko eta estuabak egiteko eta abar, ez da? Sabino Aranare estatuaren aldekoa zen. Beraz, bere pentsamentua bintzat, pentsamentu ezagutzen duena eta gure irakutsi diguna, diskusioetan sartzen, estatuaren aldekoa zen. Pasak berak defendatzen zuen lau estatu, neurri batean, estatu Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, estatua, eta Nafarra estatua, eta gero bai, hori ezugerako behar bada historia ondo ezagutzen, edo behar bada beste zentzu batean igual errespetua gaiti, bai, edo pentsatzen zuelako, ez da. Beraz nik uste dut Nafar estatua eskatzea dela taktikoki ere, holan izenakin, estatua eskatzea esan dut dela gure helburu politiko alde zina. Hori da, guk ukimea dugun helburu politikoa. Estaturik gabe ez gara inor. Estatu bat espadekogu ez gara existitzen. Ez gara existitzen, ez gara daki zer. Zer, utxaren urrengoa. Bai, estatu Nafar hori ganera historian zehar holan eman da, guizin gara estatu bat. Badekoz bere arriskoak, nik guztan dira, nik zer izango dugu bai, hau diskutitu garria da, ez da. Ez zata gustatzen pentsamentu estatalista larreriko bat, ez da. Ni pentsatzen dut, herria dala importanteagoa, estatua baino. Estatua dala herriak behar duen tresna bat, bera bizitzeko, baina nire importazio dena da herria. Ni herriko naiz, eta pentsatzen dut herriak beti estatuarekin eta kontu handia okin behar duela. Nien izan duten moduen. Estatua da, beharrezko gauze bat, defendatu behar dut, osori. Baina, enaz estatalista, enaz herria eta estatua nintzako da tresna da. Zer bat beharrezko dudanaz estaturik gabe esteko defentzari. Ezin dut aurre egin arerioari. Ezin da nire herria, ezin du iraun, ezin da bizi, beraz estatua beharrezkoa. Baina estatua ez da herria ez dire berdinak. Estatua osatzen dute herriak eta gobernua, eta esan duten gobernuari buruz baitetzen dutena. Beraz, Nafarroko estatua da gure estatua, izendan, eta segeti ez dugu errebindikatuko. Ikusten dutzaten arrisku gutxia da kontutan hartu behar duela, zen ikuste dut, enaz dedikatu historiara inoz, eta Nafar estatua sortu izan dela, eta iraun zuela bebai, herri ezberdinen arteko loturaz, edo konfederazio bat sorturik, ez da? Eta ez dela inoiz izan, Nafar estatua, estatu frantzesa edo espainolen bezalakoa, goiti bera antolatutako erakunde bat, non herria egonda bere menpean, baita, nago seguru saiatuko zala hori lortzen. Ez dakit, seguru bai, postura ingo duken. Horregatik ez dozte estrainetan, sarritan, norbait erintzenten badio kritika batzuk esaten, baina erregiak ez ziren arduratu euskera bat, edo ez da estrainetan bat. Ez da estrainetan. Orduen, ez dugu inola ere uko egin behar Euskaldunak gukin dugun desberdintasunei, kontutan hartu behar dira horrepe bai, eta noski,
gaurko egoeran, rebindikatzea eta estatu bat behar dugula esatean, estatu horreri, Nafar estatua ditzea iruditzen zain, komenigarria bakarrik ez behar bada, beharrezkoa, horrek permititzen du. Zeni politika indar erlazioetan oinarritzen dut, indarra da, politika da indarra, neurri handi batean. Eta horrek permititzen du metatzea alden eta indar gehien gure askatasunaren alde. Horrek permitituko luke indarraren sakabanatze hori murriztea eta alderantziz metatzea. Eta zentzu horretan, uste dut ala oso geuse interesgarri bat, geuse importante bat, eta ni alde jokatzeko nagoen geuse bat. Zer ditzi eta gazu Katalunia buruz? Ez dut esakutzen asko. Gurean jantzekoa. Bitxi hau lehorri handi batean, batzutean, hobeto, gu sozial bezala guaino beto daude, eskuntza beki mila gauze. Bai, orain arte beste dizen oso independentista saleak batzuk, bere burgesia eta bar eta bimbe ez da. Gara, guaino listoak bai izan dire, ez da. Bai, behar bada guk ukin dugu indar bat, beraiek beti mirestu dutena, bai, ez da. Horregatik eusera, balantzia horretan, beraiek dauzkate beste mila gauze interesantia hori. Baina, uste dut dauzela gu bezala problemakin, nazio bat dira, estatu bat behar dute, eta konturatuko dire horren behar izanaz, gero eta gehiago ari dira kontatzen, ez da? Eta konturatuko dire, estatu bat espadaukaten, Kataluniaren ere, luziago joango da, gupaino mila igual geuse dauzkate hobetu hizkuntza eta bai, porrot batean bukatuko duela, ez daki noiz, bukatuko lukeela, ez da bukatuko horretan, ez badute estatu bat sortzen. Bai, egual dakizu eta legeiago eta nik ez dakit. Ez dut pentsatzen dozuetan momentuz dauela nik defendatzen dudan moduko movimentu indartzu bat. Egongo da jentea ni bezalakoa hanbe defendatzen dituena, ni defendatzen dituen ideiak, bai, movimentu bat, importantea, zentzu honetan, ez dut uste da bai. Kontra joigo da, dakau, ez? Areri joigo da, dakaula. Areri berbera, bai. Eta horregatik, beraiekin, ez bakarri beraiekin, jo, zenbet berbet. Bierla mututa egon naz bai, topena. Noski katalanekin eta harremanak behar ditugula eta lotu behar dugula, ez bakarri katalanekin, beste herri askorekin. Politikarien beste zer egin bata ez, lanetaz ezin da aurkitzean nortzuk izan daitezken gure lagunak estatu espainol eta frantzesaren kontra. Eta nortzuk kontrako ingo ditugu. Hori politika internazionala da. Oengandik, egongo balitzemen talde bat, gukin beharko luke horretaz arduratzen den bat, zein arduratzen den harreman horrik indartzen, bai, konbeni zaigunak ez, Frente de Liberación de Eritrea, horrekin zeri urrin ezin gizpezke joan, ez dakit nola esan, edo Saharauik izan, bai, lagunen behar zaine, guztiz alde bai, Saharauik zer laguntza emango digute momentuan. Gu baino askoz bai listoa dira, listoa dira, geuse batetan bakarrik. Ez dute onartzen hauteskundek egitea Sahara. Dala politikaren ABC. Eta behitu zer diren, ezebez. Baina Marrokosek nahi du referenduma bat egin. Eta uko eten diote. Dakitelako, horrek ez duela espaitu. Eta heldu dira gutxien ez esaten, bueno, referendum bat egiten bada, onu egon daitela hemen. Onu egon daitela hemen hori referenduna bigilatzen edo begiratzen, ez gu bezala. Guk egin dugu hauteskundea eta botatzeko toketan Guardia Zibila zeuden, hasi gehan, Guardia Zibila neurrean jaten ginen pasetea botatzen, eta beraiek defendatzen zuten gure eskubidea, bota botatzeko eskubidea, beraiek defendatzen zuten, Eta hauteskunde neurretik ganera egiten zituzten hongo pasada ikeragarri batzuk herri guztietatik beren katxarrotan eta gazte batzuk ipinten zituzten orman kontra horan. Eta gu hori ikusita gero, txintxo, bota botatzen. Saharauik ez dire horretan erori, eta gu baino atzeratu ematen duzten beste herri betzuk bez,
akorretan Kaledonia berrian adibidez, frantziarrak nahi izan zutenean hauteskendu batzuk antolatu, zuten ez. Ze, karo, Marrokos eta Frantzia bat dire Espainia, dire, listoak, imperialista, eta badakite, hemen 2 milioi bat frantzez, 500.000 kanako, Kaledonia berrian, hauteskundeak egiten baditut, ja legitimatzen dut, gara, beraie bebotora badoaz, esango dute ez, baina ez esaten duena botatzen du berdin bestia bezala, onartzen du, hauteskundeak onartzen ditu, beraz, bueno, urrungoan lortu izu gehiengoa esango dio Frantziak, eta bitartean Frantzia da. Eta Saharabiek ere badakite, zensua nok egin behar du, beraiek edo Sahane, esan da? Sahara. Nok esaten du nok botatzen duen. Ez dakit Lituanian edo Otanian nire izan, lehenengo hauteskundetan 300.000 persona ruso geratu ziren bota barik. Eske, botoa ez da lan. Eta gu enkanbio gara, hemen gehiengoa hartzen da, zer iko dugu. Juntatzen badire eta badire gehiengo bat, eta beste eta ez dakin hor. Lasai, inolako problemarik gabe. Zentzu hori horan balitz, txinoak agindu beharko luketen mundu guztien. Ze berai bota beharko lukete toki guztietan, eta papeleta gehienak txinaren aldokoak izango lirateke. Eta hori inok ez du onartzen, ez da? Horregatik guk lehenengo lortu behar duna askatasuna, ez da? Lehenengo, deus. Izango duzu, urrin gaude, nik ez dut etzitzen, gaztea zaretenok ez dakit igual. Emigratzea, noa pesimista hartzen dut. Beti galtzaile izan gara, eta ematen dunez galtzaile bezalako zu posibizik gara. Zuk uste zu posibizik gara, hori da txarra goan dino. Galtzaile izan eta posik ez bizita iraun, eta aguanteu. Bueno.